Guztioi, Nafar Parlamentuko Unai Ugalde jauna, alderdi politikoetako eta herri ordezkariak, sindikatuetako ordezkariak, gainerako gizarte eragile eta lagunoi, arratsaldeon. Eta arratsaldeon ere, saio hau etxetik jarraitzen ari zaretenoi. Bienvenidas y bienvenidos a la apertura de este sexto y Ongi etorri 6. foro sozial honen irekierara. Gaur, martxoak 17, Iruñeko planetariora. 10 urteko lanaren balantzea eta ikaskuntzak zuekin partekatzea helburu izango du foro sozial honek. Bide kolektibo horretan, hainbat eragilek parte hartu dute. Eragile sozialak, politikoak, sindikalak, instituzionalak, akademikoak, nazioartekoak, eta abar. Baina bereziki, biktima guztiei aintzatespena eman nahi diegu. Prozesu honetan egin duten ekarpenagatik. Biktimek testigantza ugari eman dute, eta asko legebiltzarreko hemizikloan entzun ditugu. Haiek gabe eta bizikidetza demokratikoa eraikitzeko duten konpromisoa gabe, gaur egun duela 10 urte baino hobeto egonarazten gaituzten aurrerapenak, ez ziren posible izango. Horretarako, Nestor Salaberri dugu gurekin, eta biolontxeloarekin lagunduko digu. Ane Lekunberrik eta Aritz Aroskok biktima batzuek urte hauetan guztietan partekatu dizkiguten testigantzak irakurriko dituzte. Aitziber Lafuente Torregrosa eta Aritz Aroskoak irakurriko dizkigute testigantza hauek. Mila esker bihotzez. Ni 16 urteko mutiko bat nintzen. Telefonoz deitu ziguten eta anaia zaurituta zegoela esan ziguten. Iritsi ginenerako jada hilda zegoen. Une oro nire sentsazioa zen hori etzela gertatu. Ezin nuen horrelakorik onartu. Estamos resignados. Etxita gaude, ezintasun sentsazioa izugarria da. Aita hil zuenak ez du epaiketarik izan, ez da merezi zuen zigorrik ere. Horrek, sineskortasun, ezintasun eta mesfidantza sentsazioa sortzen du sistemaren funtzionamenduarekiko. Min fisikoa eta psikologikoa sentitzeari. Beldurra nire buruagatik eta nire inguruko pertsonengatik. Niretzat mingarria zen goizero autoan sartu eta giltzari buelta ematea. Klik hori entzutea, izua eragiten zidan eta bajak hartu berri izan nituen. Jazarri eta bizi ginen. Eta une batean, hainbeste erainokoak ziren mehatxuak, non eskolta berri izan genuen eta ez. Eta egun berean, mehatxuak telefonoz, ilegingo gintuztela esanez. Horrela, 8 urtez, salaketa guztiak beti artxibatuak izan dira. He aprendido a vivir con lo que me... Gertatu zitzaianarekin bizitzen ikasi dut. Iluntasunak eta goabua beldurra ematen diatela ikasi dut. Argiarekin lo egiten dut. Ulertu dut zergatik etzaidan gustatzen urpekaritza. Naizen tamainakoa sentitzen ikasi dut. Ulertu dut zergatik etzaidan gustatzen begiak estaltzea. Etxera heltzen zela edo etzela ikusteak sortzen zuen larritasuna. Itxarotean, lagunekin ote dago, ala atxilotuta, desagertuta, hilda. Empecé a tener la necesidad... Zaurituen memoria ezagutzera emateko beharra edukitzen hasi nintzen, alboko kaltea ginela esaten ziguten, baina gizakia ginen, batzuk umeak eta bonbazo batek bizitzak eten zizkigun. Ja bertan zegoela, eta gero bertsio ofiziala heldu zen. Gehiago ez bilatzeko esan ziguten. He vivido en libertad. Zaintzapeko askatasunean bizi izan naiz 12 urte, alabak gaizki pasatu zuen, familiarekin joatari utzi nion, haiek arriskoan ez jartzeko. Bertsio ofiziala da, bere heriotza arrazoi naturalengatik izan zela, bihotzekoak emanda. Horri txizitzaion atea justiziari. Sentitu ditut, besteek ere sufritu dutela onartzeko. Horrek nolabait posizionatzea zekarrelako. Intentaba que no me comiera el... Gorrotoak janez nintzen saiatzen nintzen, nire buruari esaten nion ez dut gorrotorik,
eta dena razionalizatzen saiatzen nintzen. Etxean sufritu duguna. Gainerako biktimen mina ezagutzeak, egin ziatena nork eta zergatik egin zian alde batera utzita, hitz egiteko eta entzuteko aukera izateak zerbait apurtzen du nire baitan. Eta haien mina nirearekin batzen da. Beste biktima batzuengana hurbiltze horrek mundua zuria edo beltza ez dela ulertarazi dit. Ñabardura daudela, egia poliedrikoa da zalantzarik gabe, eta hori da onartu beharko duguna. Ez da erraz elkarrekin esertzea eta hitz egitea, baina ez badugu egiten ez da inoiz erraza izango. Behar dugu, etorkizunerantz begira. Tenemos que convivir todas, mirando. Biak eraikitzearen aldeko bidea hautatu nuen nik. Yo opté por la vía de puentes. Foro sozial iraunkorra 2016ko urrian aurkeztu zen gizartearen aurrean, Aieten, nazioarteko konferentziaren 5. urteurrenean. 2016ko urtarrilean egin zen ETAren armagabetzeari buruzko 3. foro soziala, eta orduan, Conciliation Resourcesek dinamizatutako hausnarketa prozesu bati ekin zitzaion, Gernikan. Horri esker, foro sozial iraunkorra eratu zen, Lokarri eta Bake bideak antolatutako lehen Bake foroan eta 2 foro sozialetan parte hartu zuten erakunde eta kolektiboek osatua. 2016an prozesuak bizi zuen egoera ez zen bat ere ona. Estatu Espainiarrak urteetan zehar mantendutako jarrera oztopatzaileak bere horretan jarraitzen zuen. Barne dokumentuak filtratu egiten ziren entzuketak, jazarpenak, nazioarteko eragileek Auzitegi Nazionalean eta Baionako komisarian deklaratu behar izan zuten. El Foro Social se felicita por haber superado muchas de esas dificultades. Gaur egun pozik egon gaitezke. Zailtasun horietako asko gainditu ditugulako eta sareak eta aliantza berriak egiten eta egungo egoerara iristen lagundu diguten konfiantzak eraikitzea lortu dugulako. Eragile sindikalta sozial askok sartu dituzte gai horiek agendan. Zubiak sortu dira eta imagina ezinak ziren ateak ere ireki dituzten zubiak sortu dira hemen Euskal Autonomia Erkidegoan, Katalunian edo Madrilen. Sozialaren xede nagusia izan da konfidantzak eraikitzea. Erdiko erreiaren metodologia erabiliz. Hau da, parte baten aldeko jarrera saihestuz. Horrela, foro sozial iraunkorra osatzen duten erakunde guztiek, 17 denera, beren aniztasun zabalarekin bukaerar arte parte hartu dute foroan, eta aliantza sare zabala eraiki ahal izan da. Adostasunak eraikitzeko eta adostasunari eusteko pazientzia eta entzute gaitasun handia behar da. Harremanak ari finez, ehunduz. Eta arlo honetan ere, balorazio oso positiboa egiten du foroak. Neurri batean, desberdintasunak kudeatzeko kultura politiko berri bat eraikitzea ahalbidetu du eta. IDESO en Navarra, Eta hortik, Nafarroan foro sozialak asko ikasi du. Ildo horretan, Nafarroan bizikidetza demokratikoa eraikitzeko egon diren aurrerapenak, zailtasunak eta erronkak ezagutzeko Espeiri arteren eta Fernando Armendaritzen arteko elkarrizketari emango diogu bide. Fernando Rey izango da moderatzailea. Eta Fernando, zurea izanen daitza.
Buenas tardes. ¿Se escucha bien? Pues buenas tardes a todos y a todas. Arratsaldeon, denoi. Ongi dakizuen bezala foro sozial iraunkorrak gizarte zibileko hainbat pertsonak eta erakundek osatzen dute eta Euskal Herriko bake prozesua bultzatzea izan du helburu. Azken urteetan izan den violentzia zikloaren ondorioen konponbidean korapiloak askatzeko. Estos días me ha venido a la mente, en más de una ocasión, lo que decía la escritora. Egun hauetan, burura etorri zait, behin baino gehiagotan Cristina Rivera idazleak esan ohi zuena. Nik uste dut asmatu egiten zuela, hauxe esaten zuen. Nik hitzaren boterean sinesten dut. Nik uste dut gauzak beste modu batera izendatzeak gure bizi baldintzak aldarazten dituela. Horixe izan da, gure foro honen eginkizunetako bat. Izan ditu prozesu honek, eta hoiei buruzko gogoeta egin nahi dugu hemen Nafarroako bi kiderekin. En todo este proceso que han impulsado el foro y muchísimas organizaciones. Erakunde askok bultzatu dute foroa, alde anitzeko lan bat izan da hemen Nafarroan. Eta Nafarroan prozesu honek berezitasun batzuk izan ditu. Guk elkarrizketa hau horretan zentratu nahi dugu. Zer nolako berezitasunak izan ditu Nafarroak prozesu honi dagokionez. Nola ikusten duzuen zuek? Zuek lan egin duzue, asko gainera alor honetan. Hementxe dugu Fernando Armendariz. Gaietako irakaslea, eta berak dioen bezala, batez ere da eta izan da giza eskubideen aldeko aktivista. El mismo se define como un activista por los derechos humanos. ¿Cómo te presento? Pues di que soy un activista. Zer esan dezakegu? Giza eskubideen aldeko aktivista dela esan digu. Eta horrelako erakundeetan lan egin du nazioarteko Amnistia Internacional, Gesto Elkarri Lokarri eta gaur egun bereziki foro sozialean egin du lana. Hori gauza ona da. Oso ona. Hiru arlotan egin du lan aktiboa, hiru arlotan egin du. Euskararen sustapenean eta normalizazioan sortzenen bidez, politika arloan ere bai, zinegotzi gisa eta udalbiltzako kide modura, eta eskubide zibil eta politikoen defentsan, eta azken urte hauetan hemen bakearen eta bizikidetzaren aldeko lanian. Tres cosas definen a Espe Iriarte, que eso habéis entendido, maestra jubilatua, se entiende bastante bien, hasta alguien no se nos queda. Beraz, esan dugun bezala, hiru alorretan lan egin du euskararen defentsan, alor politikoan, eta bizikidetzaren alorrean ere lan ugari egina da Espe. Beraz, zuekin biokin, airekiko dugu, elkarrizketa hau. Eta itzulpen sistema dugu, beraz, nahi dugun hizkuntzan hitz egin ahal izango dugu. Espe? Bueno, yo os voy a ir lanzando preguntas y vamos... Nik galderak botako dizkizuet, eta hau pixkat atzeratu egin zaigu, mendigaraiek esango digu kontuz, ordua atzeratu zaigu eta. Adi beraz, ordu erdiko elkarrizketatxo bat, solasaldi bat edukiko dugu hemen, eta hasteko alderdi pertsonalera jo nahiko nuke. Zer bultzatu zintuzten zuek? Zergatik hasi zineten alor honetan lanean? Zein izan zen arrazoia? Badira bizka bat. Bueno, nik esan duzun bezala, niretzat lanean hasi nintzenetik, eta igual aurretik irakaskuntzan aritu naiz, eta Nafarroan bereziki euskaraz ikastea oso zaila da, eta euskaraz ikasteko eskubidea urratua izan da behin eta berriro. Eta nik hor hasi nintzen pixka bat eskubideen inguruan aritzen edo euskaraz ikasteko eskubideen. Gero, pues, zinegotzia izan naiz, Iruñeko udaletxean, eta, bueno, politikan sartuta eta makrosumarioak oso gertutik ikusi ditut, eta horrek bultzatu nau berriro eskubideen defentsa eta urraketaren lehenengo mailako lekukoa izan naiz, eta, bueno, hori eskubide zibil eta politikoen defentsan, eta, bueno, pues, ja Nafarroko foro soziala hasi zenean, sindikatoan proposatu zidaten, ja prest nengoen, eta, bueno, ni baietz ikusten nuen lan ilusionanti izan berzela, eta asko zegoela egiteko, zaila ere ikusten nuen, eta, bueno, hemen nago, atea izten, orain. Tú, Fernando, ¿qué cuentas? ¿Qué te impulsó? En pocas palabras, ¿qué?
Fernando, zuk zer dela eta erabaki zenuen lan espezifiko honetan sartzea? Ba, nire konpromisoen proiekzio natural bat izan zen. Ez da, giza eskubideen arloan egindakoa, bakearen bilaketa horretan, bakegintza horretan, bizikidentzaren bilaketa horretan, egindako lan guztiak ona eraman ninduen, ez da? Eta horti dabilen lagun oso batek proposatu zidan, parte hartzea Agusek esan zidan. Eta nik esan nion, tira, hemenago pixka laguntzeko, hau pixka martxa hartzen hasten den arte, tira, hemenago, ez? Baina, bai, pozik nago, hemen egoteko aukera udalako 10 urte geroago, ez da? Bai, gauza asko gertatu dira erdibidean. Bai, galdetu nahi nizuen. Ea ikusten duzuen, 13 gomendio horiek direla eta, 2013an egoralen analizia egin ondoren, sortu ziren horiek ikusita, iruditzen zaizuen Nafarroan bazagoela zerbait presazkoagoa zela, edo premiazkoagoa, Nafarroagoan izan da, ez? Bazagoen zerbait berariazkoagoa zena Nafarroan, edo bereziki beharrezko izatea eragiten zuen, zer sintoma zeuden Nafarroan? Ni jarraitukoat eta gero isilduko naiz, Espek esaten dio ez dela isilduko. Tira, nire ustez, Nafarroaren kasuan, bai Euskal Herrian bezala eta bai Espainian bezala esango nuke, bazeuden behar eta sentsazio partekatu batzuk, independentziarekin lotutakoak, mendekotasunetzarekin lotutakoak, baina guk beharra genuen hori zehazteko, ez da? Eta iruditzen zait guk gure bidea ere egin behar genuela, eta etzen desberdina. Baina Nafarroan bazauden bestelako adostasun batzu, bestelako lanerako molde bat, ezakitagian berezia gara, ez? Lehen komentatu dugu Martinekin ere. Ezakitagian ere, tira, gehienak hemen zaudetenez, ez da alderdi gehienak hemen zaudetenez, alderdiek ere, militanteak partekatzen dituzte hemen eta EAE, baina hemengoak bereziak dira. Eta iruditzen zait berezitasun horrek bultzatzen duela foroan ere gure lanerako berezitasun hori edukitzea. Eta kasu askotan aurrerapauso handiak eman dira hemen, eta agian hemen errazago gertatu dira, gehiago kostatu da EAEn egitea, eta askotan adostasuna lortu dira, sindikatuekin eta barrekin, eta orduan zuk pentsatzen duzu tira, badirudi, Nafarroan egiten beste modu batera funtzionatzen dugula. Eta agian bai, baina funtsa, printzipioak eta helburua partekatuak ziren, hori ezin dugu ahaztu. Nik uste dut hemen Nafarroan, nik ez dut ikusten aholku horien artean mailakatze bat. Nik uste dut herrialde guztietan garrantzitsua zirela 12 aholkuak, etorkizuneko elkarbizitza demokratikoa eraikitzeko edo sustatzeko, ez? Baina nik uste dugu gauza, momentu horretan, Nafarroko foro talde honek, talde hau lanean hasi zenean, momentu bereziak zeuden Nafarroan. Eta momentu berezi horiek ziren legealdia. Legealdi berezia. Tordun, nik uste dut, ikusi zela argi hori zela legealdia. Zerbait egitekotan horra hasi behar zela. Legealdi horrek aukera asko ematen zituela. Eta hala izan zen, hurrengo legealdia, oraingo legealdiak, aurrekoan erindutakoak fruituak eman du eta jarraitu dugu lana garatzen, ez? Eta nik kasualidade modua, edo, ez da kasualidade, importantea da, lehenengo, Nafarroko foro sozialaren lehenengo ekimena, Nafarroko parlamentuko hemizikloan antolatu zen, 2016ko azaroren 4 uste dut, 2016an hasi ginen, Eta, izan zen oso ekitaldi berezia. Eta aukera izan genuen, hemizikloan egiteko, hori azpimarratu nahi dut. Eta horrek ematen du ze garrantzia zuen legealdia berak. Eta izan zen, biktima ezberdinak elkartzea, hor, hemizikloan, azpimarratu nahi du, zen unkigarria, biktima ezberdinak denak gauza izan ziren lasa hitz egiteko, batak bestiari entzuteko, jendea
begiratzen, osea, haiei begira, errespeto osoz, eta, bueno, nik uste behar momentu horretan, Nafarroako Foro Sozialak bere xedea, osea, finkatu zuela, ez? Zein izan behar zen bere lana edo, eta hori, pues, zein zen, pues, jendea elkartzea, hitz egiteko, elkarrizketa izan behar zela tresna importante bat, eta guk sortu behar genituela horrelako espazioak hitz egiteko eta hori ez. Orduan, hori da, eta azpimarra, hortik sortu zen gure lan estiloa, eta hori bai izan zela berezia. Nafarroari egokituta, inongo injerentziari gabe, kanpotik, eta baina hori izan zen abia puntua, gure lan estiloaren abia puntua. Parece, yo creo que es un éxito que se hayan conseguido esos espacios de diálogo, pero Arrakasta da, ez da, elkarrizketarako gune horiek sortu izana, ez da, baina badirudi kontraesankorra, ez da, lehen Nafarroan, kontrajarriagoak zirela esaten zelako. Bai errealitateari dagokionez, bai hizkuntza ulertzeko moduari buruz, baina lortu da, ez da, espazio ireki bat biktimekin, pertsona guztien eskubideen alde, ez da? Bai, eta agian ere foroaren arrakastatako bat horixe izan da, eta ikasitako alderdi garrantzitsuetako bat ere hori izan da, ez? Esertzea, desberdina diren horiekin, eta entzuteaz begiekin, Agusek dion bezala, baizik eta belarriekin, ez da? Eta bihotzarekin ere. Eta bere lekuan, jartzea, bere sufrimenduan, sartzea, eta orduan oso handi batean, ez guztiz, baina oso handi batean azten dituzu zure planteamenduak, zure autu politikoak, sindikalak, aztu egiten dituzu, eta garrantzitsuen horretan jartzen duzu azpimarra. Beste ere bada, baina horrek ez diezazula eragotzi besteari entzutea, ezta? Bere sufrimendua partekatu alizatea, bere ikuspegia ulertu alizatea. Uste dut horri adostasun esaten diotela. Eta niri iruditzen baduela ere alderdi edo osagai afektibo bat. Eta zentzu horretan esker honez ikusten dut foroaren lana. Ikusi dudalako adostasun afektibo hori eman didala. Niretzat pentsa ezina zen horrelako ariketa bat egitea eta lortu dugu hemen egitea eta baita ere beste foro batzuetan ere egitea. Lortu ditugun adostasuna pentsa ezina ziren, maila politikoan lortu direnak, sindikalean lortu direnak, eta lortu dugu konfiantza horiek indartzea, ez da? Eta bagenituen gure erruduntxoak identifikatuta, hemen oso ohitua gaudelako, ez da, etiketa jartzen. Eta etiketa jartzen dizute, eta esatezu, listo, ez, etiketa jarrita. Baina, foroaren kasuan, ezin zitzaion jarri etiketarri bat oso plurala zelako espazioa, ez? Hemen ditugu foroko kide hauek guztiak, ez da? Oso jende anitzak, pluralak parte hartu du foroan. Eta pluraltasun horren ondorioz lortutako adostasunak garrantzitsuak izan dira. Eta ahalbidetu dute egindako aurrera pausoak egitea. Eta hori gertatu da hainbat hizkuntzatan, hainbat pentsamoldetan, eta noski, zailtasunak egon dira, dena ez da erraza izan, baina lortu dugu adostasun horietara iristea. Eta hori arrakasta bat izan da foroarentzat, baina baita ere jarraitu gaituzten horientzat guztientzat, ez da? Nik personal mailan nik uste dut niretzat lan honek ikastaldi handia eman didala, eta persona bezala persona hobeagoa naizela, uste dut. Asko ikasi dudala eta nire barrukoa asko aldatu da. Eta, bueno, nik aprobetxatu nahi dut, taldeko kidei eskerrak emateko. Aukera eman didate beraiekin empatizatzeko eta nirekin ere empatizatu dute. Eta, bueno, nik uste dut, Nafarroko esan duzun postura politikoak igual lerrokatuta zeudela edo, ez? Pues bai, igual bai. Ez dakite kanpoan nola dauden, Claro, gurea beti iruditzen zaigu auzokoaren begiak esne gehiago ematen duela. Baina hemen bai, Nafarroan egoera zaila zen, egia da.
nik ikusten dut sake partida bat, nolabait, ez? Eta txuriek abantaila zuten, abantaila handia zuten. Eta beltzek, defentsa haule, eta igual momentu honetan esan dezakegu, txuriak, beltzak enpoderatu direla pizka bat, hasi direla defentsan, eta momentu honetan, agian, sake partida hori tablas berdinketan bukatzeko aukera handia dituela. Eta hori da fororen helburua. Bukatzea, ez irabazle eta ez galtzaile termino horietan. Nik galdera bat helarazi nahi dizuet bioi, ia zer iruditzen zaizuen zertan gauden hobeki, zein izan diren zertaz egon gaitezken pozik, zertan egin dugu aurrera. Foroaren eta beste askoren lanari esker, ezta? Lanzar, ¿en qué creéis que ha sido? Zeitzu dira funtsezko aurrera pausoak. Arrogoteko modukoak, foroari esker, eta beste hainbat erakunde eta pertsonari esker ere. Zer lorpenekin, zaudete asebeteago, jakina gainera ez zirela errazak. Nik bat oso argi daukat. Armagabetzea lortzea, eta etaren desagerpena lortzea. Bizi izan zarenean gainera, bizitza osoan zehar, erakunde armatu hori bertan zegoela, ez? Eta oso gertutik bizi izan da, hainbeste bizipen mingarri. Baina, esoilik arkeragindakoak, baizik eta baita ere, estatuaren parte batek eragindakoak, ez da? Eta haren existentziaren aitzakipean. Eta Baionan, esan zidatenean, aizu, esan zuk, irakurrizuk adierazpena gaztelaniaz. Hori niretzat izan zen, benetan nire bizitzako une garrantzitsuenetako bat, funtsezkoa, esango nuke. Eta lortzen zen bakoitzean, espetxeen auzian aurrerapen txiki bat, lortzen zenean, lehenengo graduko preso batean, berraztertze bat egotea, gerturatze bat gertatzen zen bakoitzean, horre beti poza ematen dizu, ez? Baina hor dago ere, Auzitegi Nazionala ere, bere balaztarekin, ez? Baina aurrera pauso hori benetan handiak iruditzen zaizkit, baina badago aurrera pauso bat ezin dena data batean kokatu. Eta honako hau da, badago jende mordoa, badago pertsona mordo bat, bestelako etorkizun bat prestatzen aritu dena hurrengo belaunaldientzat. Ahaztu gabe zer gertatu den, badaude belaunaldi asko gertatutakoaren gandik oso urrun daudenak. Eta hori oso garrantzitsua iruditzen zait. Hori partekatzea hemen, mugaren inguruan, naifi esker, besteak beste, eta bestelako bake zale batzuen lanari esker. Hor, gertatu dira, benetako mugarri garrantzitsuak. Ditugula, asko, lan handiak egin ditugula. Ziurrenik deni gertatu zaigu, ez? Eguneroko horretan, ez? Etxipena sortzen da, ez daki lortuko dugu, lan zaila da, baina orain denborak perspektiba ematen digu eta gauza asko egin dugula, ez? Lortu dugu, lehenengo gauza. Nik uste dut, arro dela denok gure lan metodoaz. Izan da berezia, berritzaile, ez? Eta horri arro egoteko aukera ematen digu. Eta gero, gauza asko egin dugu, urtero egin dugu agerraldi parlamentuan, 22 uste dut, agian 22 mai inguru edo ekimen antolatu ditugu biktimaekin, unkigarriak denak. Nik orain zerbait unkigarria aipatzeko, niretzat oso unkigarria izan zen, eta orain jartzen naiz pentsatzen eta oilupurdi jartzen zait. Ikusi nituenean 6 emakume torturatuak, hor hemizikloan, Nafarroko Gobernuko Parlamentuko hemizikloan, hor goian, jendea iso, hor isilik entzuten,
beraiek alde batetik zenolako valentia izan zuten bere bizipen gogorrak zeren da berriro kontatzeko, eta ni momentu horretan atera dugu, tortura atera dugu, osea, injustizia hau, ez, biktima hauek pairatzen ari den injustizia atera dugu ilunpetik. Eta gainera ikusten dituen 3 emakume handi horiek, baina atzean ikusten dituen torturatuak izan diren emakume guztiak, torturatuak izan diren gizon guztiak, hasi gara injustiziekin bukatzen. Eta oso hunkigarria ere, biktima ezberdinak elkartu ditugunean, ze handiak, ze eskuzabalak izan ziren, entzuteko, bestearen mina aitortzeko jendearen aurrean, ze sumetasuna, ez? Eta, bueno, gauza asko ditugu, ez? Gero, esan behar dugu ere, egin ditugula txosten pilo bat, txosten asko, ez dakit, hemen dauka txuletan, osbenka, torturaren inguruan, gai ezberdinen inguruan, ez? Eta, bueno, nik ere aipatuko nuke, jendea elkartu dugun ekimen horietan, ibilbide politiko oso ezberdinak izan duten jendea. Lehen, osea, iraganean, eske hori importantea da. Gai izan direla elkartzeko, hitz egiteko, lasaitasunez, eta hori duela urte batzuk nik ez nuen, ez da ametsetan pensatzen, ez, gertatu behar zenik. Eta zerbait aipatzeko ere, azken esperientzia, ez, modu itxilean egin da, 9 hilabetetan egon dira elkartzen, persona oso ezberdinak, oso historia politiko ezberdinak, konflikto hau oso, balkoi ezberdinetatik ikusi dutela, bata bestearen parean batzutan, eta hasieran elkartzen hasi zirenean, ez ekiten publiko egingo zutenik ere, bere lana, ez? Baina horren aberatza izan da haientzat, edo hain ondo sentitu dira, eta hain liberatuak sentitu dira, erabakitzutela publiko egitea, eta parlamentarioen gana joan ziren ere, eta hori, ni desde luego dola urte batzuk, ez nuen ikusten hor horizontean, que va, inolaz ez. Creo que tenías intención de añadir algo. Zuk zerbait erantzina izan nuen, ez? Bai. Tenemos que, claro, estamos en un momento... Momentu honetan, foroak nolabait ateak itxi egingo ditu, ez? Lamat egin da, baina pentsa dezakegu, nolabait zeregina amaitua duela, dena den, denok argi dugu, zereginetako batzuk egin gabe daudela, ez da? Eta oraindik ere, landu beharrekoak direla. Helburu batzuk, zeregin batzuk bete dira, baina zuen iritziz, zer dago oraindik egiteke? Eta norena da? Horri ekiteko eta horretan jarraitzeko erantzunkizuna nori egin behar diogu, errelebo hartzeko deia. Zer erakunderi, administraziori, nori? Zer iruditzen zaizue? Porque no hay que decir, Tira, ikusten dugu positiboa izan dela, baina ez dugu egingo ere irakurketa triunfalista bat, ez? Dana konpondu dugu, bidegabekeriak amaitu dira, ez? Oraindik ez gaude horretan, ez da? Biktima askok oraindik ez dakite, edo ez dute izan eskubiderik, egiarako eskubiderik, justiziarako eskubiderik. Hori egia da, eta foroa ez amaituko edo nola. Amaitzen da nolabaiteko gogobetetasun batekin, bete direlako gomendio gehienak, ezta? Garai hartan sortu zen foro hark egindakoak. 12 gomendio horietako asko bete egin dira. Eta beste asko egoera hobean daude.
asko dago egiteko oraindik, ez dugu ingo irakurketa triunfalista bat naiz eta agian orain izan unea horretarako ez, pixka bat arroa gertzeko eta baina, tira, neurritxu jokatuko dugu. Zer geratzen zaigu? Geratzen zaiguna da, etorkizunera begirako zeregin oso garrantzitsu bat, elkarbizitzarekin, memoria inklusiboarekin, memoria poliedrikoarekin lotutako hori guztia, ez? Gomendio batzuk ere utzi ditugu, gure ikuspegitik. Memoria hori ere ikitzeko gomendio batzuk planteatzen ditugu, ez? Eta gure ahalegina izango da, nolabait bizikidetza horren eraikuntzan, desberdinen arteko bizikidetza horren eraikuntzan, agian ekarpen bat egitea beste irakurketa bat egiteko, baita ere horien artikulazioari dagokionez. Eta nola ulertu arerioa, arerio bezala eta ezetxai bezala, ez da? Eta hori, lotuta dago, erakunde askok jada egiten duten lanarekin, ez? Badaude, adibidez espetxe politikarekin, aldaketa bilatzen dituztenak, ez da? Politika berezi horiek desagerrarazi nahi dituztenak, aitortzarako lan egiten dutenak, estatuko biktimekin ere egin dira aurrera pausoa, parlamentuak adibidez egin du, ez da? Baina badago behar bat gizarteak gainditu dezan, eta gainditu dezan, aurrez aurre jartze agresibo, oldarkor eta zabar hori, ez da? Denek izan dezatela askatasuna adierazteko, zer nahi duten Nafarroarentzat, munduarentzat, baina hori egin dadila ez kordialtasunez, baina tira, behintzat isekari gabe, mehatxuri gabe, gezurri gabe izan dadila, ez da? Eta orain ingelesez esaten diote, fast meat, ez? Badirudi itxura hobe hartzen duela horrela, baina gezurrak gezur dira, berdin dio zer hizkuntzatan. Eta badirudi bertute politikoa dela, baina ez, aizu, gezurrak gezur dira. Quebedok hipokresiaz esaten zuen, arlo moralean pekatua izan da ere, arlo politikoan bertute bat zela, garai hartatik datozkigu horrelako herentziak, ez da? Eta niri gustatuko litzaidake gizarteak izatea reakzio positibo bat. Eta zigortzea horrelako jarrerak, ez da? Eta beste batzuk saritzea. Eta ez hori politika gintzan. Bizikidetzarako eremu guztietan. Ez naiz oso futbolzalea, baina uste futbolean ere gertatzen direla, ez da? Edo lan munduan. Bizitza hobe bat bada bizikidetzarako gaitasun handiagoa eskaintzen duen hori. Bizitza hobe bat bada bizitza bat zeinetan desberdinak diren pertsonak gero eta gehiago gara gainera, atzerritik datozenekin ere gero eta gehiago gara, elkarrekin etorkizun komun bat eraikitzea. Eta biktimentzako espazio bat izatea. Hori garrantzitsua da, entzun egin behar diegu. Ez horiek justizia kontu batengatik, baizik eta baita ere ikaskuntzagatik, ez? Ikasteagatik. Eta espek aipatu ditu, ez da, hemezikloko saio horiek, hor benetan ikasi genuen guztiz hunkigarriak izan ziren, baina oso positiboak izan ziren, ikusi genuelako zer garrantzitsua den egiten ari garen eta egin behar duguna memoria ugari egongo dira, oinarri etiko komun bat erabilita eraiki beharko dugu. Ez, beste belaunaldi horietarako askorentzat haue badira aitonaren batailatxoak, ez da, pleistozenokoak. Baina ez ezaten ahaztu, egon zirela garai gogorragoak hemen, eta guk lan handia egin genuela, eta baita astakeriak ere. Eta astakerien bidea ez dela erabili beharrekoa. Bakea lortzeko, foro bere lan abokatzen du, baina bakea lortzeko bidea luzea da, asko dago egiteke. Elkarbizitza demokratikoa lortzeko asko dago egiteke, eta nik uste dut hemen dauden persona asko jarraituko dute, orain, momentu honetan ari dira lanean horretan, jarraituko dute gizartea berak kokatu behar ditu bere puntu nagusiak, eta zertan bere tresnak bilatu beharko ditu,
Eta, bueno, pues, xirimiri bezala guk egin duguna da, ideia berria bota eta gizartea guztitu dugu, baina hortik aterako dira gauzak, ez? Eta, bueno, nor jarraituko du nik, bueno, adibide bat jarriko dut, eta uste du ja denboraz nahiko larri gabiltzala. Pues, orain, lehen aipatu dut emakume torturatuen asunto eta tortura, eta gauza beste batzuen artean, eta, bueno, adibide bat daukat, ez? Bueno, duela gutxi, Nafarroko parlamentuan, edo, bueno, Ibakek aurkeztutako lana edo txostena 1075 biktimen testigantza jaso duela, bueno, sindikatu gehienek eta bai alderdi politiko gehienek beharrezkotzat jo dute eta bere profesionaltasuna aitortu dute, eta bueno, horrekin batera ja bidea badoala, eta justo torturatuen sareak aurkeztu berria du hainbat udalerritan, bueno, hain zehazki 54 udalerritan mozio bat, eta 52 udalerriek onartu dute. Nik uste dut, bueno, baina lana badoa, lana handia dago egiteko, eta egingo dute. Nor? Gizarteak. Ze laguntzarekin? Pues lan metodoak laguntza eta noski instituzioek hor eskua hartu behar dute, hor lagundu behar dute, oso garrantzitsua da. Eta jendea antolatu, herri mugimendua sortu, eta nik uste dut hor dagoela, ez? Hori, elkar elikatze hori. Eta, bueno. Pues no nos vamos a alargar mucho, yo quería terminar, bueno, primero Amaitzeko eskerrak eman nahi dizkiet Fernandori eta Esperi, beraien ekarpen eta biziperengatik analisia izan da, baina baita ere bizipen pertsonala, ez? Eskerrik asko zuen eskuzabaltasunagatik. Eta Nafarroan ari garenez, azpimarratu nahiko nuke ez dela izan teatroa, ez da? Ez dela izan teatroa giro desberdina, ez? Antzematen duguna Nafarroan indar politikoen artean, baita ere bizikidetzako zuzendaritza nagusiarekin antzematen den hori hemen dagoena, eta bueno, eskertzekoa da ere. Esango nuke pixkanaka, desegin direla, nola esan, lehen desadostasun horiek, konnotazio horiek, mesfidantza horiek, ez? Eta iruditzen zait aberasgarria dela, eta nik maila pertsonalean eskerrak eman nahi dizkiet hemen dauden guztiei, indar politiko guztiei ere, badakidalako ere egon direla hor lotura pertsonalak lagungarriak izan direnak prozesu honetarako, ez da? Eta aurrera pausoak eman ahal izateko giza eskubideen defentsan, bakegintzan, bizikidetza demokratikoan, eta bakean gertatzen den bizikidetzanetan. Beraz, jarrai dezazuela lanean, eta gogoratu hauteskundeen hurrengo egunean, baduzuela berriro ere deia pertsona guztien giza eskubideen alde lan egiten jarraitzeko. Eta gogorazten dizuegu, lan hori hor duzuela Nafarroan ere. Beraz, jarraian izango ditugu beste mahai batzuk, hitzaldi batzuk, eta besterik gabe, eskerrik asko entzutegatik. Uste dut erosoa izaten ari dela, naiz eta batzutan euskaraz egin itzulpen zerbitzuarekin uste dut ongi moldatzen zaretela, eta eskerrik asko itzultzaile eta lankidei. Hori da, besterik ez. Aurrera jarraituko dugu bada. Antes mencionaba que este Lehen aipatu dut, bide hori kolektiboa izan dela. Espe eta Fernandok ere horixe azpimarratu dute. Baina
Eragile sozial, sindikal eta politiko ez gain, nazioarteko komunitateak ere lagundu digu bakea eraikitzeko prozesuan. Asko gogoratuko duzue harremanetarako nazioarteko taldeak edo egiaztatze batzordea jokatu zuten papera. Baina nazioarteko beste erakunde batzuek ere gertutik jarraitu dute gure prozesua eta gure historiako mugarri garrantzitsuenetako askotan lagundu eta aholkatu digute. Besteak beste, hemen aipatu nahi ditugu Berghof Fundazioa eta Conciliation Resources Fundazioak. Eta bai, gaur ere, bide horretan asko lagundu diguten 2 pertsona ditu gurekin. Eta hurrengo elkarrizketara gonbidatu nahi ditut orain Veronique Duduet eta Christian Herbolzheimer. Eta Teresa Toda moderatzailea ere bai. Horien bitartez, prozesuari eta Euskal Gizarte Zibilaren parte hartzeari buruzko nazioarteko ikuspegiak ezagutuko ditugu. Eta parte hartze horrek gure bakea eraikitzeko prozesua berezi bihurtu du. Oraintxe, ulertuko duzue zergatik. Eskerrik asko Loitzune, eskerrik asko guztioi, eta eskerrik asko noski, Veronik. Privilegiatua sentitzen naiz, mai honetan Veronik Duduet eta Christian Herbolzheimerrekin eserita, benetan. Bizi izan dugun eta oraindik bizitzen ari garen prozesu berezian, aholkulari eta behatzaile harago partaideak ere izan direla, esan genezake. Horregatik, beraiengan zuzentzen ditudan lehenengo hitzak esker onekoak dira. Bihotzetik, esker mila, Veronik, Christian, thank you very much for all your participation. Christian, eskerrik asko parte hartzeagatik. Ido haciendo personas. Urte hauetan pertsona ezagunak joan zaizkigu, gure ekitaldi publikoetan parte hartu duten pertsonak izan dira, baina behar bada bere lana ez da izan horren publikoa. Orain, atzera begirako ispilura begiratuko dugu, atzera botako dugu, eta hemen beren esperientzien berri entzungo dugu, beren hausnarketak ezagutuko ditugu. Begirada, etorkizunera botatzen badugu, segurasko gure etorkizuna haiei esker hobea izango da. Eta erakutsiko digute beren erakundeetako ikuspegia zein den, eta beren ikuspegi pertsonala ere adieraziko digute. Prozesu oso ezberdinetan. Veronik Duduet, Berghof Foundation Alemanaren gatazkaren eraldatze ikerketa saio kontseilaria nagusia da. 2005-tik 10 ikerketa proiektuak kudeatu ditu. Besteen artean, askatasun erresistentzia mugimenduak, bake negoziazioketak, bitartekaritza, bake eraikuntzari buruzko proiektuak ere. Beste nazioarteko erakundeetako ikerketa lanak burutzen ditu ere. 2019an, Estatu Batuetako Bake Institutuan hizlari nagusia izan zen. Como participante del Consejo Eta Berghofeko aholkulari edo partaide gisa, bereziki bere arreta jartzen du bake prozesu sozialetan partaidetzak duen garrantzi horretan. Eta aholku ematen du gainera hainbat eta hainbat leku horietan hain zuzen ere gatazka armatuak gainditzen ari dira. Eta leku horietan aholku ematen du. Trebakuntza saioak eskaintzen ditu, besteak beste, politikariei eta gizarte alorreko langileei. Gai hauen inguruan, hainbat liburu idatzi ditu, 3 liburu, eta parte hartu du gainera hainbat eta hainbat ikerkuntzetan. Idatzizko lanak argitaratu ditu eta artikuluak ere bai. Besteak beste, gatazken eraldaketari buruz. Masterrak ere egin ditu Ingalaterran, besteak beste, eta nazioarteko harremanen eta segurtasunen alorrean ere aritua da. Christian Herbolzheimer. Zendaria da 2018tik. Ingenieritza agrikola ikasi zuen Lleidan, baina beste bidea hartu du geroztik. Bake kulturan diplomatikoa da, Bartzelonako Unibertsitate Autonomoan, eta nazioarteko bake eraikuntzan masterra du, Estatu Batuetako Notre Dame Unibertsitatean. Es analista de procesos de paz y también experto en el papel
aditua da gizarte zibilak transizioetan duen paperen alorrean, hau da, gatazka armatuetatik bakearekitzeko egoeretara pasatzeko bibilbidearen gainean. Burutu du Filipinetan, Kolombietan eta Euskal Herrian. Antes de ser presidente o director, eta ICIPeko zuzendari izan aurretik, lan egin zuen Conciliation Resources Fundazioan. Loitzunek aipatu digun bezala, garrantzi handia izan zen gure prozesu honetan. Eta programen zuzendari izan zen Bartzelonako Unibertsitate Autonomoko Bakearen Kulturaren Eskolan. beraiek bilak inglesa hitz egiten dute, eta uste dugu agian pixka bat azkargo arinago jungo dela. So without further ado, shall we begin? I would like to ask you in the first place. Tira, hasteko, beraz, has gaitezen, galdetu nahiko nizueke. Zuen erakundeetan zein ikuspegi izan duzue Euskal egoeraren gainenan, hau da, bake prozesuan inplikatu baino lehen, zer nolako ikuspegia zenuten, eta zein zen zuen ikuspegi personala hemen gertatzen ari zenaren inguruan. Mikrofonoa erabili dezatela mesedez. Bai, sentitzen dut ingelesez hitz egingo dizuet, naiz eta interpretazio zerbitzua dugun, baina dena den. Eta inplikatu baino lehen, Euskal Herriko bake prozesuan sartu baino lehenik gutxi nekien honetaz. Berghofen, garai hartan, munduko beste leku batzuetan ari ginen lanean, oso gutxi ari ginen Europan, eta mendebaldeko Europan oso gutxi. Nik komunikabideetatik bakarrik ezagutzen nuen, gatazka hau, ezagutzen dituen bakearen aldeko agerraldi eta manifestazioak, hemen banuen lagun bat, hemen doktoretesia egiten zuena, bake mugimendu batean, eta zertxo bait ezagutzen nuen, gero gonbidatu gintuzten fundaziora prozesuan parte hargen ezan. Ez dakit nire kideak hitz egin nahi duen. Bai, eskerrik asko, hasi aurretik, gonbidapen honegatik, plazer bat da hemen zuekin egotea. Arraro sentitzen naiz orain hemen ingelesez hitz egiten, baina tira. Nik hasteko esan nahiko nuke Conciliation Resources erakundeak munduko leku askotan babesten dituela bake prozesuak, eta gatazka askotan ematen dugu aholku, eta gatazka horiek gehienetan autodeterminaziozko kasuak dira. Armenia, Azerbaijan, eta Ipar Irlanda bezalako lekuetaz ari gara, nagusiki. Euskal Herriaren kasuan, hemen egoera nahiko desberdin ikusten genuen. Egia da, ez genuen ongi ezagutzen egoera, nahiko urrutik gelditzen zitzaigun, eta urte askot genera matzan autodeterminazio prozesuei buruz irakurtzen, eta gizarte zibilaren mugimenduei buruz. Nik Kataluniarra naiz, eta garai hartan lan egiten nuen Londonen egoitza duen erakunde batean, eta Kolonbiako bake prozesuan aholku ematen ari ginen. Niri horrek erraztu egin zidan prozesua, eta horrela hasi nintzen Euskal Herriko prozesu honetan parte hartzen eta hurbiltzen. Begonikek zerbait erantzi nahiko luke? Bai, oraintxe galdetuko nizuen hain zuzen hori zuen erakundeak nola inplikatu ziren prozesuan, eta zuek pertsonalki ere nola inplikatu zineten. Bai, ni proiektu batean ari nintzen lanean, ikerketa parte hartzaileari buruzko proiektu bat zen, hau da, herrialde batzuek gatazka egoerak gainditu zituzten, arrakasta lortu zuten hor, eta herrialde horietan bakea zeukaten, bakea lortu zuten. Eta gurekin harremanetan jarri ziren ezker abertzaleko hainbat kide, autokritikako ariketa bat egin nahi zutelako, eta gara egunkariak ere gonbidatu egin gintuen Donostiara etor gintezen, eta guk hor gure esperientziak aurkeztu genitzan. Adibidez, Hego Afrikan izandako esperientziak hemen inspirazio gisa balio zezaten, eta beste leku batzuetan hausnarketako prozesuetan zer nolako ariketak egiten ziren ezagutu alizateko. Eskerrik asko, badakit oso gaizen sentikorra direla, baina behar bada, txetasunen bat eman dezakezue, lehen pausuak, lehen kontaktuak nolakoak izan ziren prozesu honen barnuan. Zaila izan zen
hurbilketa bat egitea, euskal kasura hurbiltzea zuen erakundeetatik, aipatu duzuen bezala, urruti gelditzen zitzaizuen, naiz eta geografikoki Euskal Herria gertu egon, gatazka hau ez zenuten gertutik ezagutzen. Tira, gure kasuan Conciliation Resources erakundean ez genuen programa politikorik. Eta hor bagenuen ikerketa hildo bat irekia eta lanean ari ginen. Hain zuzen ere, nahi genuena da zalantzan jartzea ideia hori. Hau da, pertsonak edo erakundeak zerrenda beltz batean jartzearen ideia hori Europan, guk zalantzan jarri nahi genuen. Guk, bake eraikitzaile gisa, beti gaude prest mundu guztiarekin hitz egiteko. Eta beraz, horrelako ikuspegiek zaildu egiten dute, oztopatu egiten dute gure lana. Guretzat arazoa zein zen, jakin nahi genuen, zehazki zein paper garatu nahi genuen. Gu azkenean, gobernuz kanpoko erakunde bat gara, eta finantzak eta behar dugu lan bat egin ahal izateko, eta lan hori aktiboa izateko. Eta beraz hor, sostengu bat eman nahi baldin badugu luzera, finantzak eta behar dugu. Eta guk garai hartan ez genuen alakorik. Paulek gonbidatu egin gintuen hasiera batean, gero Agusek gonbidatu gintuen ere bai, eta bere erakundeak, eta nik gogoan dut hemen izan itzela duela 10 urte hiri honetan bertan. Eta gonbidatzen gintuzten bakoitzean, pozik hartzen genuen parte, gustora parte hartzen genuen, eta gure atea jotzen zuten bakoitzean, etortzen ginen, gure ideiak eta gure iradokizunak partekatzera. Tira, zer egin behar genuen, guk galdetzen genion gure buruari, laguntza tekniko bat eskaini behar dugu, prozesuan sartuta daudena eragileentzako edo paper publikoago bat hartu behar dugu. Azkenean, bien kombinazio bat egin genuen. Alderdi batetik, paper publikoa jokatu genuen gai jakin batzuen inguruan, eta aiete baino lehen, nik gogoan dut, iparraldera joan ginela, ikusteko borroka antiterroristak nola eragiten zion gatazka konponketako prozesuari. Eta hor, bake prozesua edo gatazka konpontzeko prozesuan parte hartu nuen. Eta hor eroso sentitzen nintzen. Lokarrik ere gonbidatu gintuen, aieteko biltzarra antolatzen laguntzera. Hori izan zen gure paper publikoa, baina gero, paper diskretuago bat ere bete genuen. Eta funtsean laburtzeko hauxe egin genuen, trebatzea eskaini genuen, kapazitazioa, laguntza edo formakuntza. Zertarako, eragileek hobeto ulertu zezaten, zer nolako metodologiak baliatu daitezkeen elkarrizketa nazional bat bideratzeko. Guk hazi bat erein nahi izan genuen. Gerora, foro hau sortu da, hazi haietatik. Oso interesgarria, komentatzen diguzuen hau. Eta orain, atzerantz begiratuko dugu. 10 urte egingo dugu atzera, Kristianek esaten zigun bezala, itzul gaitezen une hartara. Hau da, gogora dezagun, etak amaitutzat jo zituen bere ekintzak, eta han, nolabait, geldialdi bat sortu zen, halako zerbait gertatu zen, ez zegoen harremanik gobernu espainiar eta frantsesarekin, eta hor foro sozial bat egin zen, gomendio batzuk ematetzeko, eta ibilbide horri bat definitzen saiatzeko, eta nik, galdetuko nizueket, zein da zuen iritzia garai hartako geldiunearen gainean. Garai hartan, horrelaxe geunden, gobernu espainiarra eta frantsesa ez zeuden prest elkarrizketarako. Ni impresionatua sentitu nintzen. Izugarrizko ardura edo erantzukizun sensazioa somatzen nuen lehen foro sozialeko persona guztiengan. Hau da, esaten genuen, ezin dugu betiko zain egon. Ezin dugu zain egon estatuek zerbait egin arte. Ezin dugu hemen egon betiko zain. Euskal agintariak eta agintari espainolak zerbait egin arte, geuk zerbait egin beharko dugu. Eta asko hitz egin dugu konsultarako espazioei buruz. Hau da, gizarte zibilari konsultatzeari buruz. Baina hemen gertatu zena, etzen izan zerbait goitik bera etorri zena. Baizik eta guk erabaki genuen gizartearekin behetik gora hitz egitea. Gizartea bera ginen, esaten genuen, gizarteak asko du esateko, eta jar gaitezen harremanetan gu
adituekin, espezialistekin, eta arditzagun guk geuk erabakiak. Eta are gehiago, oso gai zailei buruz ari ginenean ere bai. Adibidez, biktimei buruz hitz egiten genuenean, hori ezin genuen persona gutxi batzuen esku utzi, guk ere prozesuaren parte izan genuen. Guk ere, zuek hemen gertatu zaizuen bezala guk ere bakea eraikitzeko prozesua bizitu izan dugu. Eta ikusi dugu benetan oso lan etxigarria izan daitekela. Normalean, egoerak, testuinguruak zaildu egiten du lan hori. Zirkunstantziak kontra jarri hoi dira. Adibidez, gaur egun Ukrainiako gatazka ezagutzen dugu. Oso gatazka handia da, inork ez du konponbiderik. Eta hemen, duela 10 urte antzeko egoera bat zegoen. Horrelako egoera batean, beti daude aukera leihoak. Baina ez dugu eserita egon behar zain leiho horiek ireki arte, bila joan behar da. Eta testuinguru hartan horixe gertatu zen. Persona desberdina genituen, mugimendu desberdinetan, elkarte desberdinetan, baina konpromiso hori zuten eta ardura sensazio hori ere bai. Baina sormena eta gaitasuna ere bagenituen. Lanean hasteko gaitasuna, baldintza horiek sortzen hasteko. Ez zeuden baldintzak. Eta hori dena aukera bihurtu zen. Eta horri esker, prozesua demokratikoagoa izan zen. Bake negoziatzaileek kudeatu izan balute, bilera sekretuetan kudeatu izan balitz izango zena, baina askoz ere demokratikoagoa. Eta hemen lehen prozesuetan badakigu nola etorri zen dena goitik behera. Eta gero 2016an foro soziala indartu egin zen, eta foro sozial etengabea edo egonkorra sortu zuen. Hasieran oso motel funtzionatu zuen honek denak, baina oro har esateko hasieran dena estatiko zegoen, oso geldo. Eta nik ezakit zuen erakundeak zer ari ziren egiten garai haietan. Nola ikusi zenuten zuek garaiura? Aurrera bidea oso motel zijoan. Erantzunak ia ez ziren existitzen beste aldetik. Eta aldi berean, presoak hor zeuden, biktimak hor zeuden, oso egoera zailak bizi zituzten. 2016 ingurua zari naiz gutxi gora bera. Biok, izan genuen aukera, privilegioa izan genuen, gonbidatu egin gintuztelako, gerora, foro sozial egonkorra bihurtu zen horretan parte hartzeko, honi horrego nintzen, eta garai hartan interesgarria iruditu zitzaidan, hain zuzen ere, horixe bera egin izana. Hor zeundeten, zuetako asko, eta bildu egin zineten pentsatzeko. Hau da, zer nolako espazioa eraiki nahi zenuten, zer nolako zubiak eraiki nahi zenituzten, zer nolako erronkak zeuden hemen aurrera begira. Zer nola ezarri zitekeen nortasun plural bat, modu independentean funtzionatuko zuena, aktore politiko guztien lana sartuko zuena bere baitan, kritikak jasoko zituena, eta ulertu ahal izateko iraganean zer gertatu zen, eta nola jarraitu aurrera bidean. Batez ere, armagabetzea ere nola ulertu behar zen, huraxe zen gairik beroena edo zailena garai hartan. Guk, gerora, armagabetzea 2017an gertatu zenean, han izan ginen. Ikusteko nola lortu zen. Lorpen hura, etzen ohiko moduetan gertatu. Askok esaten dute prozesu unilaterala alde bakarra izan dela, baina ez dut uste horrela izan zenik. Nik uste dut gizarte zibilarekiko elkarrizketan gertatu zela prozesu hura. Eta guk aztertu egin genuen prozesu hura. Oso prozesu berezia zen. Baina betekizun guztiak bete zituen, baldintza guztiak, prozesu hauetarako jartzen diren guztiak bete zituen. Modu gardenean egin zen, modu seguruan egin zen, eta guk zer egin nahi izan genuen. Azken finean, paper gainean jarri nahi izan genuen horixe bera, hemen bake prozesua gauzatu zela modu zuzenean. Behar bada modu desberdin batean, baina zuzen azken finean. Eta horrek lagundu dezake beste herrialde batzuetarako. Adibidez, hemen gertatu dena, inspirazio iturri izan daiteke besteentzako. Nik gauzatxo bat erantzineko nuke. Ez dago bake prozesurik munduan, inon, funtzionatu duenik espektatiben arabera. Hau da, gatazka horien tan egon diren
personen espektatibak bete dituzten bake prozesurik. Bake prozesu perfektuak izango lirateke, eta ez dira existitzen. Halakorik ez dago. Ipar Irlandako kasua ikusten badugu, Europar Batasunean oso lurralde txikia da. Eta hor, bake itun bat egon zen, hemendik gutxira 25 urte beteko ditu, eta babesa zuen, babes politiko eta finantza babesa ere bai Europar Batasuneko aldetik. Hori oso arraroa da, normalean Europar Batasuna ez da sartzen estatukiden barruko gatazketan. Eta hala ere, gaur egun han oso erronka handiak dituzte, oraindik ere. Baina, Euskal Herriak asko ikasi zuen, Kolonbiak ere bai, Filipinek ere asko ikasi zuten, Ipar Irlandareko kasutik, eta hor beraz, saiakera bat egon zen, bakea eraikitzeko. Eta deno saiatu ginen ikasten, gure aurretik joan diren haiengandik. Baina ezin da kopiatu eta pegatu. Hori ezinezkoa da. Eta beraz, nahi eta nahi ez azkenean berritu eta inobatu egin behar dugun hor bere kontekstuan. Eta berritasuna sartzen duenean, sartzen dugunean, Beronikek esaten zigun bezala, azkenean urrengo gatazkarako erreferente bihurtzen zara, nahi eta nahi ez. Hori gauza interesgarria eta ederra da. Hau da, bake prozesu guztiek munduan ikasi dute aurreko prozesuetatik eta aldi berean zerbait irakasten dute beste prozesuetarako. Hori guk garbi ikusi dugu, gure begiekin ikusi dugu urte hauetan. Izan ere, fase berri bat genuen eskuartean, gizarte zibileko ekimenak Euskal Herrian ikusten genituen eta laguntzen ari ziren, ekarpen bat egiten ari ziren, bakea eraikitzeko, indarkeriaren aurka borrokatzeko, eta hori urteetan zehar ikusia genuen, baina une hartan alor politikora sartzen hasiak ziren, eta hori berria zen, eta oso emozionantea zen. Eskerrik asko. Zer esango zenukete une arriskutsuenari buruz, hau da, armagabetzea baino lehen, zein izan zen zuen ustez, unerik arriskutsuena? Identifikatu dezakezue giltza izan zen une bat, hau da, mugarri bat izan zen une bat gero ongi bideratu zena, aipatu dugu dagoeneko, armagabetzea gertatu zen, irizpide orokorren arabera, hau da, armagabetze prozesu batek bete behar dituen baldintza orokorren arabera gertatu zen, bai, baina gero ikusi dugu Espainiako gobernuak, estatuak, pausu txiki batzuk eman dituela gartzeletako politika aldatzeko, adibidez, eta biktimen kontua ere zertxobait aldatzen hasi dela ikusi dugu, aurrerapen txikiren bat edo beste ikusi dugu alor horretan. Baina hori dena, baino lehenago, egon zen une arriskutsuren bat, bazegoen arriskurik denak porrot egiteko? Nik uste dut une asko eta asko egon zirela. Hau da, une askotan eta askotan pertsonek itxaropena galdu zutela, hortan hasi zirela. Hau da, pentsatu zuten aieteko biltzarra egin dugu, nazioarteko aditu asko etorri zaizkigu, estatu espainolari esan diote negoziatzera etorri behar duzue, negoziazio mailan egon behar duzue, eta ezerrez, ez da lortu. Eta nik uste dut horrek izugarrizko etxipena sortu zuela gizartean. Baina, gero, pixkanaka ulertuz joan gara, prozesuak ez direla linealak. Batzuetan aurrera pauso bat ematen dugu eta beste bat atzera. 2 pauso aurrera eta beste bat atzera. 3 pauso aurrera eta beste 3 atzera. Hori gertatzen da, hori ikasi dugu. Eta zailtasun hori gainditzen jakin dugu, gainditzen jakin duzue. Eta beste une bat ere egon zen, eta izan zen hain zuzen ere, etak erabaki zuenean desegiteko. Eta gero, ez zegoen egon inolako erantzunik. Etak apustu hori zuen, hau da, apustu hori egin zuen, utzi egin zuen, desegitea erabaki zuen, eta hala egin zuen, eta espero zuten erantzun bat ikustea. Eta etzen inolako erantzunik egon, Espainiako estatuaren aldetik, eta iruditzen zait, oso une arriskutsua izan zela, baina oso mugimendu gutxi egon arren zertxobait gertatu da, mugimendu pixkat egon da, behintzat. Gero, deskonexio txiki bat gertatu zen iparraldeko eta hegoaldeko mugimenduen artean, erritmo desberdinak zeuden, 2 eskualde horietako mugimenduen artean, Frantziako
lurraldean batasuna zegoen konsensu maila handia, eta mugimendu batzuk oso azkar joan ziren aurrera armen kontuan adibidez, eta hemen hegoalden ostera gauzak motelago zijoazen. Eta beraz horrek segurasko tensioa sortu zezaken, baina tensio horiek gainditu egin dira. Ni ados nago, ez dut beste zer eranzteko, baina gauza bakarra esango nuke. Oro har, prozesua, hau da, etaren indarkeriari amaiera jartzeko eta talde terrorista hura desegiteko prozesu horretan, egoera desberdinak egon ziren talde asko, ez zeuden ados. Eta hori oso normala da, leku guztietan gertatzen da, hori ongi kudeatu zen. Egia da, gai batzuk dagoeneko landu ditugula, nik aipatu nahi dizkizuen gaietako batzuk, baina tira, zuen iritziz, zein dira indargune nagusiak prozesu honetan? Hau da, prozesu hau oraindik martxan dago hemen, zein indargune ditu eta zein ahulezia ditu. Tira, indargunei dagokienez, iruditzen zait, batzu dagoeneko aipatu ditugula. Fase honetan, foro sozial egonkorrak eraiki du beste erakunde batzuek lortutako lorpenen gainean, lorpen horiek oinarri hartuta eraiki ahal izan du, foro sozial egonkor horrek. Ez da zerotik hasi lanean, eta hori funtsezkoa da. Izan ere, oso zaila da bestela, hau da, gatazka egoera batean zaudenean, edo gatazka ondorengo egoera batean zaudenean oso zaila da gauzak modu argi batean ikustea eta pentsatzea, gauzak argi edukitzea. Orain, atzera begiratzen dugunean, bai, gauzak argi ikusten ditugu, dena logikoa iruditzen zaigu, begiriztakoa iruditzen zaigu, baina unea hartan zaudenean ezer ez dago argi. Dena nahasian ikusten da, gatazka bat dago, eta ez da bakarrik ahozko gatazka bat, edo gatazka politiko bat, gatazka violento bat, da, eta hor zaila da gauzak argi ikustea, eta batez ere, zure bezala pentsatzen ez dutenekin, gauzak komunikatzea eta pertsona horiek konbentzitzea. Eta foro sozial egonkorrak oso lan ona egin du zentzu horretan, atzera begiratzen dugu, eta ematen du plan perfektu bat egon zela lehen egunetik gaur arte, eta egiaztatu duzuela, hau, zerrenda bat bezala, pixkanaka urratxez urratx joan zaretela, baina ez da lineala izan. Gauzak ongi egin dituzu eta orain badirudi benetan ala izan dela. Indargune batzuk aipatu dira, eta hor, bai, egia da jarrera proaktibo bat egon dela, eta pluraltasun handia egon dela, elkarrizketan, adibidez, areto honetan dugun aniztasuna, ikustea besterik ez dago. Erakunde politikoa ditugu, alderdi politikoak, elkarteak, biktimak, presoak, preso izandakoak, iruditzen zait, aurrerapen izugarria dela, lorpen handi bat. Beste indargune bat da, hemen lortu duzuela hain zuzen ere, bereiztea gai nagusiak, eta gai nagusi horiek gatazkaren ondorio dira, eta gatazkara eraman zintuzteten gaiak, bereizi dituzue. Hori oso garrantzitsua da. Ze bestela, batzuetan planteatzen da, goazen arrazoi politikoei aurre egitera eta gero ondorio eta hitz egingo dugu. Ez, horrek arazoak sortzen ditu, eta hemen ez duzue hori egin. Egin duzuena da, bi gai banatu eta espazio demokratikoa sortu duzue hori dena eztabaidatzeko. Eta hau, benetan paregabe iruditzen zait, eta hori oso ondo egin duzue. Horregatik lortu duzuena. Bestalde, lehen esan dudan bezala, nik zer ikasi dut Euskal Herrian, gizarteak bakea eskatzen duenean, lortu egin daiteke modu duin batean. Naiz eta negoziaziorik ez egon estatuarekin, eta hor dago prozesuaren ahulezia nagusia, ez da? Hau da, ez da egon prozesu formal bat, ohiko prozesu bat. Eta horrek esan nahi du, ez dagoela justizia transizionalerako prozesu formalik. Alakoak ikusi izan ditugu, adibidez, Ipar Irlandan, han amnistia bat izan dugu presoentzako. Hemen oso zaila da hori egitea. Ez dugu bake prozesu negoziatu bat izan. Eta hau da, noski, ahulezia nagusia. Now, 2023... Eta honekin, orainera, iristen gara 2023an gaude. Eta egia da, aurrerapen handiak egin direla, aurrera pausa handiak eman dira.
Ez hori prozesuan bertan baizik eta baita ere, euskal gizartean, erakundeetan, gizarte eragileetan, biktimetan, indarkeria motetan, presoetan, presoek ere esku hartu dutelako prozesu honetan. Baina, oraindik ere, badaude, egiteke, dauden gai batzuk, ez da, oraindik kezkagarria diren arlo batzuk heldu gabe daude. Adibidez, presoei dagokienez, Because of the Audiencia Nacional. haientzat oso zaila da, adibidez, baldintzapeko askatasuna lortzea, edota benetako tratamendu bat egitea, indarkeriako biktimei dagokienez, torturaren biktimei dagokienez. Zer gomendio egingo zenituzkete erronka berri horietarako eta garai berri hauetarako? Nola iritsi gaitezke estatuaren ganaino? Inoiz ez baitugu lortu harekin esertzea. From outsiders like us. Zaila da, ez da, berariazko gomendio bat egitea batez ere kanpokoa izan da. Gu kanpokoa gara, eta horri dagokionez, ez ditugu berariazko dinamikak ongi ezagutzen, ez dakigu une honetan bertan zer gertatzen ari den. Kezka beti egon izan da hor, ez da? Eta beti pentsa daiteke gauza beste nolabait konpontzeko aukera egon zitekeela, ez da? Edo askotan esku bakarrarekin aritu behar izan garela, ez da? Ezer berria, ez da? Ezintasun sentsazio hori eta iruditzen zait horretara nolabait ohituta zaudetela euskaldunok, ez da? Baina gauzak aldatzen ari dira, garaiak aldatzen ari dira, eta hemen begiratuta, aretoan, ikus dezaket, ez dagoela inor, aurreko belaunaldi hartakoa, ez da? Egonda, aldaketa bat, ez da? Eta belaunaldi berrienak ere agian faltan sumatzen ditut, eta hor egin behar da, lan bat, gure bizipen horiek ere haiengana helarazteko, eta hots berriei ere lekua emateko. Zer garrantzitsua den, ez da, gertatutakoaz ikastea, aurreko prozesuez ikastea, beste prozesuez ikastea. Baina, dena den, egia da ere, aldi berean, bakegintzaren beraren eta bake prozesuen dinamikak aldatu egin direla. Gaur egun, ez dakit azkeneko kasuetan ikusi dugu, ez, gauzak desberdina direla. Euskal Herrian ikusi dugu, Kolonbian ikusi dugu, beste gatazketan ere ikusten ari gara, gatazka beraiek ere desberdina dira, eta hemen ere guk etengabe ikasi behar dugu, gure lan egiteko modua aldatzen jakin behar dugu. Beti izango ditugulako, bai erronka berriak eta bai aukera berriak. Another thing is to celebrate. Iruditzen zait garrantzitsua dela etorkizuneko erronkak ikustea, baina ez ezaguna ahaztu lortutakoa ospatzea ere. Benetan, iruditzen zait zuek egindakoa aipatzekoa dela, ez da? Aieten egin zenutena, duela 2 urte aieten berriro ere egin zenutena, eta urte betan guztietan egin duzuena, ez da? Zenbat gauza gertatu dira. Eta ikusten ari gara ere aldaketa batzuk kontakizunean. Lehen bake prozesua hitz egiten zen, eta orain bakearen eraikuntza hitz egiten duzu, ez da? Fase honetan zaudetelako, ez da? Beste bake prozesu baten, baizik eta bakearen eraikuntzan, etorkizunerako bakearen eraikuntzan. Ari zarete zubilan bat egiten ere, etorkizunera begira elkarrekin ari zaretelako, eta hori ospatzekoa da. Horrez gain, iruditzen zait, ez duzuela alde batera utzi behar inolako ere murik, ez da, jarraitu arlo politikoan lan egiten, negoziatzen, jarraitu ere kaleko fronte horrekin, ez da, ikusi ditut hainbat eta hainbat ekintza desobedientzia zibilekoak, ez da, aldaketak eskatzeko, espetxe politikan besteak beste. Eta ez ahaztu ere ez, legeen eremua, eremu juridikoa. Eta egia da, Ezker Abertzaleko erakunde gehienak deskriminalizatzea lortu duzuela, bai Espainian eta bai Frantzian, baina ez ahaztu oraindik ere arazoa daudelako arlo juridikoan. Eta duela gutxi, adibidez saiatu ginen, euskal ordezkari politiko bat ekartzen estatu batuetara, eta arazoak egon ziren bisatua emateko. Batira, erronkak hor daude, heldu erronka horiei, heldu zailtasunei, eta
bizikidetza eraikitzeari dagokionez garrantzitsua biktima guztiak aitortzea, haien mina aitortzea, eta hor iruditzen zait erakundek zeresan handia dutela. Eta agian horregatik erabaki duzue foro sozialari amaiera hau jartzea, ez da? Orain erakundeen garaia delako, ez da? Haiek ere egin beharko dute zerbait zuek egindako lan honen guztiaren ondoren. Gauzatxo bat erantzi nahiko nuke, iraganean pentsatzen genuen bake prozesu bat negoziazio bat zela, ezta? Armak zituztenak, mahai baten inguruan esertzen ziren, eta esatuko ordezkariak ere. Hitz egiten zuten, negoziatzen zuten, eta bakea sinatzen zen. Hori ez da horrela gertatzen, ez? Ari gara aldaketa sozial batez. Eta noski gizarteak eraldatzeko ere beharrezkoa dira horrelako negoziazioak eta baina askotan ez dira gertatzen, eta gainera askotan horrekin ere ez da nahikoa. Hau da, aldaketa eta bakegintza, bakearen eraikuntza badator gizarteatik bertatik, gizartearen aldaketa eta eraldaketa horretatik. Eta lehen ere eman dituzue adibide batzuek, ez da? Nola elkartu dituzuen ikuspegi desberdina dituzten pertsonak. Nik adibidez, pertsonalki asko ikasi dut Filipinetako emakumeengandik. Haiek beren definizio propioa egin zuten. Bakearentzat esan zuten bakea da zure konfortaren mutik atera zaitezkenean sentitzen duzun hori, zu prestasun hori sentitzen duzunean duzun hori. Eta besteei eta zure iritzia zutenei eskua emateko aukera izatea eta borondatea izatea. Bestela zer gertatzen da, ez? Eta pixka beraien definizioari helduta, zure konfortaren moan geratzen zarenean ez diozu besteari ezer entzun nahi. Berdin zaizu, iritzi berbera duen desberdina ez duzu prestasunik entzuteko eta horrek eragotzi egiten du aldaketa. Aldaketarako pertsonak behar ditugu eta pertsona bat aldatzen denean hori biderkatzailea izaten da. Jendea elkartzen denean aldatu egiten da, eraldatu egiten da. Elkartzen dituzunean pertsona batzuk eta aukera ematen diezunean beraien traumari buruz, beraien bizipenei eta sufrimendari buruz hitz egiteko horrek eraldatu egiten du, horrek zerbait aldatu egiten du eta normalizatu egiten du ere gatazkei heltzeko beste modu bat. Gatazka beti egongo direlako gure gizarteetan. Baina gakoa da modu eraikitzaile batean lantzea gatazka horiek, ez? Hori da, ez da demokrazia azken batean, hori da demokrazia duen erronka nagusia. Gaur egun oso garai zaila bizitzen ari gara, badirudi ahaztu zaigula gauzak ongi egiten. Somehow becoming detached from. Bai, niri iruditzen zait, ari dela distantziamendu bat gertatzen, ez da? Biztanleen artean, urruntze bat ere gai hauekiko, ez da? Askok ere pentsatzen dute tira hoia konponduta dago, ez dago zer eginik, baina ez ezagun ahaztu prozesua jarraitzen duela. Prozesua iraunkorra dela. Hemen mundu osoan aldatu dira gauzak. Zuk zeuk esan duzu ez da, behin baina gehiagotan. Eta gazteek beraien gauzak egiteko modua dituzte. Beraz, gure kasuan nola iritsi gazte horien gana, ez da? Bada, eguneko galderari potolonetako bat, ez da? Tira, ez dut uste irtenbide bat eman dezakegunik, ez da, galdera horretarako. Eta niri gainera errezetak ez ezki gustatzen, baina errezeta bat emango dizuet. Iruditzekoa. Katalunian erabili izan duguna eta iruditzen zaidana baliagarria izan daitekena. Gizartean hobeto tratatu behar dugu elkar. Eta horretarako jakimina, errespetua eta autokritika beharko ditugu. 3 hitz ezinbestekoak. Jakimina, zergatik? Askotan ez dugulako jakimina ere besteak zergatik duen, ikuspegi hori zergatik duen ulertzeko. Errespetua, ideiak errespetatzeko noski eta gizakiak errespetatzeko eta autokritika inork ez duelako erabateko egiarik bere baitan. 3 termino horiek, 3 hitz horiek erabiltzen baditugu eta katalanezko hitzak elkartuta, kura bezala ez, edo sendatze bezala elkartzen dugu eta idazten dugu ez da. Iruditzen zaigulako 3 hitz horiek sendatu egiten gaituztela eta badirela ere gure burua zaintzeko bide bat. Horrek iruditzen zait demokrazia osasungarriago bat ekarriko lukeela ere. Niri iruditzen zait hezkuntzaren arloan asko egin daitekela. Gazteak zinemara joaten dira, musika entzuten dute, eta bada bide bat memoria kolektibo hori lantzeko
iraganeko egia anitz horiek ulertzeko eta etorkizun partekatu bat ere ekitzeko. Agian, zorte pixka batekin, urrengo belaunaldiek ere jakingo dute gu baino hobeto erakartzen belaunaldi gazteagoak, ez da? Hemen, Espainia estatuan ere, egonda sekulako isiltasuna gerra zibilaren inguruan, ez da? Ez da hitz egin nahikoa horri buruz. Gure gurasoek ez zuten hitz egin horri buruz, eta gure alegina izango litzateke, akats hori saiestea, ez da? Eta ez bat ere erraza. Kristianek esan du, gatazkak aldatu egin direla, desberdinak direla gaur egun, eta zuk esandakoaren arabera esan dezakegu Euskal Herriko gatazka iraganeko eredu horren baitan sartzen dela, ez da? Baina egon direla berrikuntza batzuk, ez da? Eta uler daiteke nolabait zubi gisa iraganetik orainera gatazken ebazketari dagokionez? Ikusi dugulako, gizarte zibilak parte hartu duela, ez? Hemen hori oso garrantzitsua izan da. Badakit munduko beste leku batzuetan ere gertatu dela, baina tira. Esango nuke baietz, nolabait zubi hori, egon badagoela hemen. Baina lehen esan doan bezala, zer garrantzitsua den elkarrengandik ikastea. Nik neuk asko ikasi dut prozesu honen berri izan da, ez? Niretza privilegio bat izan da, hemen parte hartu izatea, eta Beroniken lanak irakurrita ere asko ikasi izan du beti, beti iruditu zait emakume oso argia dela, eta eskerrak eman nahi dizkiot foro sozialari bera aurrez aurre ezagutzeko aukera eman didalako. Baina, zure galderari helduz, gogoratzen dut, ez? Une batean, Kolonbiako eta Euskal Herriko bake prozesuan nolabait paraleloan zikoa zela, ez da? Eta hemen tabu ziren alderdi batzuk, anetziren arazotxuak, eta alderantziz, Kolonbian armagabetzea ezin zen aipatu ere egin. Gauza guztiz pentsa ezina zen. Hemen, aldiz, zaila zen biktimei buruz hitz egitea, barkameneskei buruz hitz egitea, eta biktimen aitortzaz hitz egitea, ez? Farken kasuan, Kolonbiako gobernuaren kasuan, gai horiek ez ziren korapilatsuak edo ez ziren hemen bezain arazotsuak. Beraz, beti ikas dezakegu bestearen gandik, eta egia da mundua aldatzen ari dela, eta agian etorkizunean gertatzen diren gatazkek ez dute ikasbiderik aterako hemengo gatazkatik zuzenean, baina zerbait bai atera ahal izango dute, ez da? Gatazka batean beti daudelako alderdi asko. Niri iruditzen zait, hala dela, ez beti prozesu bakoitza oso berezia izaten dela, oso bakana, eta beti ikas daitekela zerbait beste egoera batzuetatik, beste gatazka batzuetatik. Eta horri dagokionez foro sozialean lan handia eginda, beti gorakoa. Eta hori beste hainbat gatazkatan baliagarria izan daiteke. Hemen badakit zer eskuzabalak izan zareten, badakit zenbat gauza egin diren. Eta gustatuko litzaidake benetan foro sozialeko ordezkariren bat edukializatean nire bidaietan, ezta? Armei dagokienez, ikusita Kolonbian gertatzen ari dena, Kolonbiako negoziazio horietan, Farkak beti esan izan du, ez dugu armagabetzerik egingo, hori amaieran egingo dugu. Baina noski, erakunde horrek esaten du herriaren izenean hitz egiten duela. Eta behar bada horre inspirazio iturri izan daiteke Euskal Herrian gertatutakoa, ez? Negoziazio horretarako edo prozesu horretarako. Ezakit, haziak hor daude eta mundu osoan dago, hazi horiek landatzeko lurra. Egon, badago. Maitu horretik beste zerbait gehitu nahi duzue, beste zerbait erantzi nahi duzue, bestela badaukat azkeneko galdera bat. Gaur, nola sentitzen zarete? Maila pertsonalean. Nola sentitzen zarete hemen gurekin egonda azkeneko foro sozial honetan, badaki galdera pertsonala dela, baina iruditzen zait guztiok sentitzen dugula nolabaiteko intentsitate bat, ez? Gaurko foro honetan. Niretzat ore bat da, aukera hau eman izana, eta batez ere eman diazuen konfiantza, ez da? Ez du parte hartu foro sozial guztietan, baina
egoteko aukera izan dudanean, beti aukera izan dut parte hartzeko, gomendioak egiteko, entzuteko eta ikasteko, eta iruditzen zait badela nire ibilbide profesionaleko une garrantzitsuenetako bat, ez da? Hemen parte hartu izana. Eta iruditzen zait azpimarratu behar dela zer langileak zareten, ez? Nola aritu zareten buru belarri oztopak oztopo. Eta ziur nago, laster, gauzatu ahal izango dituzuela azkeneko gomendio horiek, ez da, oraindik egin gabe daudenak. Nik esango nuke, benetan unkigarria dela, ez? Ez da, maiz gertatzen den zerbait guk bakearen eraikuntzan, lan egiten dugunok, eta zuek bezala, hamarkadak iraun dituen gatazka bat bizi izan duzuenok, ikustea nola mamitzen den aldaketa bat, ez? Gauza benetan unkigarria da, ez? Norberak ikusi ahal izatea, zer bilakaera egon den, eta hori posible izan da guztiek egindako ekarpenari esker. Herritar gisa edo erakunde bateko kide gisa, benetan unkigarria da. Eta iruditzen zait, niri behintzat, pertsonalki, gauzarik inspiragarriena badela pertsonekin elkartzea. Eta elkartzea indarkeria bizi izan duten pertsona horiekin, gatazka bizi izan dituzten pertsona horiekin. Eta hori bizi izan badute ere, ez dutena galdu, esperantza hori bakea eraikitzeko, eta beste saiesteko beraiek izandako sufrimendu hori, ez? Ego naiz, biktimekin hemen Katalunian, Kolonbian, ikusi ditut ere talde armatuetako kide hoiak, lehen, haien ideien izenean pertsonak ere hildakoak direnak, ez? Eta iruditzen zait, pertsona horietako askok besterik gabe aukera bat behar dutela, beraien aldaketarako ekarpena egiteko, ez? Bakearen alde egin dezaketen hori egiteko, ez da? Eta iruditzen zait benetan eraldatzailea dela horrelako kasuen berri izatea, ez? Pertsona horiek ezagutu ahal izatea eta ikustea zer barne eraldaketa izan dituzten. Eta niretzat, privilegio bat izan da, ez? Hori ikusteko aukera, eduki dudalako hemen ere. Eta iruditzen zait askotan gizakiok baditugula oso alde ilunak, norberak bere bertsio okerrena agertzeko aukera izan dezake, baina badugu ere gure burua eraldatzekoa, ez da? Eta bake prozesuetan, askotan, azaleratu egiten da gure bertsiorik onena, ez? Eta askotan gure burua ere harritu dezakegu. Eta hemen ikusten ari gara gizartea eraldatzen ari dela, neurri handi batean zuen parte hartzeari eta ekarpenari esker. Hori gauza handia da eta unkigarria da. Ongi, luze jarrai genezake hitz egiten, baina amaitu behar dugu, eta eskerrik asko zuei, eskerrik asko entzulei ere, ikuslei ere, eta jakin dezazuela ongi etorriak zaretela, etorri nahi duzuen guztietan. Eskerrik asko. Eskerrik asko guztioi, orain arte parte hartu duzuen guztioi. A continuación haremos un pequeño descanso. Atsedenaldi labur bat egingo dugu orain, kafea eta pastak izango ditugu eta saiaketa laurdenean itzuliko gara.
ekingo diogu berriz saioari. Retomamos la jornada. Kasu honetan, hemen gertatutako bake eraikuntza prozesuari helduko diogu. Eta foro sozial iraunkorrean beti esan izan dugu, lan metodoa izan dela neurri handi batean erreferentziazko posizioa izateko eta bakea eraikitzeko prozesuen aurrera egiteko aukera eman duena. Eskatzeko den korapiloak identifikatu dira, beste esperientzia batzuk aztertu dira, nazioarteko standarretan oinarritutako gomendioak egin dira, ahalik eta adostasun handiena bilatuz, komunikatzeko estilo propioa sortuz, terminologia jakin bat erabiltzari ies eginez edo hori saihestuz, eta batez ere jarrera lasai batekin, proaktiboa, entzuteko prest gaudela agertzen duena. Hori izan da gure ezaugarri nagusietako bat, kontzeptu inklusiboagoak txertatzen lagundu digu. Eta horiek eragile askok barreratu dituzte. Kondestablen, otsailaren 18 egin genuen topaketa hartan, egiaztatu genuen gure aurrerapenak nabarmenak izaten ari zirela, ez da, lehenengo foro sozial ura egin zenetik. Eta ibilbide horri bat diseinatu genuen, injerentziarik gabeko agenda propio bat, eta hori aurrera eramateko estrategia atsegin bat sortu da, ez da, errealitatearen printzipioan oinarrituz, proposamen gauzagarriekin, konponbide lorgarriekin, adostasunak sortzen dituzten eta iritzi publiko gehienak biltzen dituztenekin. Gai izan da, eraikitzailea, krispaziotik ihes egiten duena. Beti ere proposamen zentzudunak eginez, urrats bat aurrerago joanez. Titular handirik behar izan gabe, foroaren proposamenak arian sartu dira eztabaida publikoan, zirimiria bezala. Eta aurrera egin dute elkarrizketaren bidez, elkarrizketa askoren bidez. Eta hirugarrenik, 3 erreietan egituratutako prozesua bultzatu du foroak. Ipar Euskal Herria, Nafarroa eta Euskal Autonomia Erkidegoa. Lurralde bakoitzera egokituz, errealitate bakoitzari egokitutako erritmo eta instrumentuekin, baina beti ere helburu komun batekin. Baina naiz eta aurrerapenak nabariak izan, erronka berriak dituen etapa berri batean sartu gara. Horiek ezagutzeko mahainguru bat izango dugu jarraian, prozesu honen lekuko privilegiatuak izan diren 3 pertsonen eskutik. Agus Hernan, Anaitz Funosas eta Paul Ríos ditugu gurekin, Maia Maider Marainak gidatuko du, nahi duzuenean beraz. Arratsaldeon berriro ere, eta mi esker oindikan hemen zaudeten hoi. La mesa última tiene siempre... Azkeneko mailak beti bere bitxitasunak ditu, ez da? Ja asko gertatu direlako, eta aurrera pausoak eta erronkak aipatu behar genituen, ez? Batzuk jada aipatu dira, honena da, aurkezle lana, erraztu egin dira dela adiegon bazarete, aurreko maitan norbaitek aipatu dituelako hemen dauden pertsonak, bai? Hirurak gustatu zailako entzutea bereien izen propioak aipatu dituztela. Agerian utziz, 3 pertsona hauek gaur hemen daudela elkarteren baten izenean, edo haien ordazkari gisa implikazioa oso pertsonala izan dutela agerian geratu delako, ez da, aipatu dituztelako. Zudunago bat edo ere egileko, hemen dakat nire aldamenian ondo ezagutuko dezuten Agus Hernan, berak kazetaria da eta komunikazio gaiei buruzko aholkularitza ezberdinak egin ditu bere bizitza osoan zehar, Antxeta irratiarekin ere lotuta dago, eta 2016 geroztik foro sozial iraunkorraren koordinatzailea da. Beraz, historia honetan badu bere zeregina. Berarekin batera Anaitz Funosas, lapurtarra, soziologia mundutik datorrena, berak presoen eskubideen aldeko aktivismoa ere bideratu zuen, eta gero bake bidearen lehendakaria
izan da. Ipar Euskal Herriko kolektibo hori Lokarrirekin batera 2012ko abenduko lehen bake foroaren eta urrengoko lehen bi foro sozialen antolatzaile ere izan zen. Eta, berak ere historia hori kontatuko digu gaur. Eta azkenik, Paul Rios, zuzenbide mundutik datorrena, eta beraia egonda hemen mundu honetan ere oso murgilduta Lokarri, bakearen, akordioaren eta kontsultaren aldeko herritarren sareko koordinatzaile eta bozeramailea izan zelako 2006-2015 urteetan. Eta horren barruan beraz 2011an Aieteko konferentzia horretan dagoeneko aipatu dana, baina orain askoz ere gehiago aipatuko duguna, bideratzaile eta antolatzaile gisa ere bertan egon zen, eta egun beste aholkulari independiente lanetan badabil. Baina bultatuko gara beraz, emango diogu berai hitza lehenengo, eta kronologikoki kokatuko ditugu kasu honetan, 10 minutu eskatu dizkiegu bakoitzari beraien kontakizuna, ez? Un testimonio narrativo de cada uno de ellos, de cómo ellos lo han vivido en 10 minutos, y luego ya podremos entrar también a debatir y dialogar. Gero, eztabaidara sartuko gara eta berreskuratuko ditugu aipatu dituzten gauzak. Maider, plazerra da hemen egotea, denbora superaskar pasatzen da, 10 urte, eta da zoramena, gertatu zitzaigun gauza bera, orain dela 2 urte, Aieteko konferentziaren urtemugarekin, baina zorionez nik uste dute asko hobeto gaudela momentu honetan, eta, hori posa, uste dute hori adierazi behar dugula. Eta gero bestetik, nik ez dut inor ordezkatzen, orain erretiratuta nago kakotzen artean, eta orain ni naiz Paul bakarrik. Egia da, beti Lokarriren legatua beti dator niekin, eta zaindu behar dugu. Gutxienez konpromiso hori beti daukat, baina edozein kasutan gaur planteatuko ditudan ideiak bakarrik nire iritziak dira, besterik ez. Baina, beti egiten dute horreko egitarpen bat, zaitzen ez argitzen hori, hasieran gero, ulertzeko kontatuko dudana. Yo creo que, como os decía antes, estamos mucho... Asko hobeto gaude esan dudan bezala, eta iruditzen zaidala dela neurri batean, foro sozial iraunkorrak lan handia egin duelako. Eta lehenik eta behin, eskartu egin nahi dut foroaren tinkotasuna eta konplizitatea sortzeko gaitasuna. Eta izen batzuk aipatuko ditut, Agus, Fernando, Juanjo, Mikel, Tere, Santi, Gorka, horti dabilena ere, agian harreman gertukoena izan dugulako, ez? Pertsonari guztiak eta gehiago egon dira bultzatzen, irten bidea bilatzeko, eta frogatu da, ez da, gizarte zibila protagonista izan zitekela bakearen eraikuntzan, eta modu kolaboratiboan jorratu zitekela guztia. Eta bihotz-bihotzez eskerrak eman nahi dizkizuet, eta nire aitortza osoa ere egindako lanari. Hemendik aurrera. Goazen 2011ara, bai? Proposatzen dizuet, iraganerako bidai bat. 2011ko urriaren 17an, Lokarrik, beste erakunde batzuekin, beste Berghoff Foundation eta Conciliation Resourcesekin batera, Aieteko konferentzia gisa ezagutzen dena antolatu zuten. Eta 3 egun geroago, eta indarkeriaren amaiera iragarri zuen. Zer espero genuen horren ondoren, bake prozesu klasiko bat irekiko zela, ez? Lehen aipatu den formatu horretan, bai Beronikek, bai Kristianek aipatutako, formatu horretan, ez? Elkarrizketa batzuk, eta Espainiako gobernuaren artean, indarkeriaren ondorioak, pixka bat, hori heltzeko, ez da? 2012an, harremanetarako nazioarteko taldearekin bilera bat izan genuen, Londresen, Brian Currinekin, eta nula, taldeko kideetako bat, nero esaten da gaztelaniaz, Lady zen.
Erresuma Batuko leidia zen. Eta hori aprobetxatuta, loren ganberara joan ginen, eta tira. Baina horrez gain bilera hartan egin genituen ere beste gauza serioagoak, ezta? Informazioa partekatu genuen, Mariano Rajoy zegoen garai hartan gobernuan, eta zuen inolako erantzunik eman behar, hori aderazi zuen, eta horreko gobernuek ere ez zuten inolako kontakturik egin. Ingelesez esan ohi dute, takes two to dance tango, bi behar dira tango bat dantzatzeko. Eta bake prozesuetan, behintzat ikuspegi klasiko horretan, bi behar dira, bi alderdi tango bat dantzatzeko. Gure kasuan, dantzarietako batek, hau da, Espainiako gobernuak, ez zuen dantzalekura atera nahi, ez zuen parte hartu nahi, beraz, ez dantzarik, ez tangorik, ez zegoen prozesurik, beraz, bagenden irterarik gabeko bide batean. 2012an ikusi genuen irtenbide alternatibo bat behar genuela, ez? Oinarrezko printzipio gisa, horixe proposatzen genuen, bagian begirada guztiak ez genituela jarri behar, gobernuak edo etak egin zezaketen horretan guztian, baizik eta agian protagonismoak gizarteari eman behar zitzaiola, ez da? Hau da, abia puntutzat hartu genuen, bake prozesuaren onuradunak ez zirela ez gobernua ez eta, baizik eta gu gizarte gisa, gure etorkizuna, gure elkarbizitza izango zirela onuradunak. Aniztasunetik, giza eskubideen errespetutik, eta horrela eskatzen zitzaien baietari, bai gobernuari, elkarri begiratzari uzteko eta entzuteko, gizartearen nahiei eta beharrei entzuteko. Baina noski horrekin ez da nahikoa, printzipio bat besterik ez da? Eta hortik aurrera, pixka bat, landu behar ziren proposamen batzuk, irtenbide batzuk, proposatu alizateko, bakea eraiki alizateko eragile guztien parte hartzarekin. Eta orduan hasi ginen antolatzen foro sozialak. Niri egokitu zen lehene izaten, aietekoagatik, baina lehenengoa bakebideak antolatu zuen Baionan. Beraiek antolatu zuten gure laguntzarekin, haiek izan ziren antolatzaileak, eta ekitaldi hura oso hunkigarria izan zen. Eta garai hartan, areto hartan oso bizirik zegoen aurrera egiteko nahi hori, eraikitzeko nahi hori, eta aro bati amaiera bat emateko gogori. Benetan, taupada horiek biziki antzematen ziren gela hartan. Dinamikaz pare. Eta antzeko dinamika garatu ditugu ez bakarrik iparralden, baizik eta hegoalden ere bai. Eta oso egun konplikatua ere izan zen, izan ere. Besteak beste, denbora batean zehar, ordezkari talde batekin lan egin genuen. Ia alderdi politiko guztien ordezkariak ziren, baten falta zen. Baina, tira, lanean ari ginen, elkarrizketa prozesu diskretu batean, aieteko konferentziarako sortu zen, eta nahi genuen foro hartan aditzera ematea prozesura, eta oso komplikatua izan zen. Zailtasun askorekin bukatu genuen egunura. Baina nik uste dut, han izugarrizko bultzada sortu zela, eta batez ere iparralden. Hori Anaisek kontatuko digu, beraz, zeuden iparralden parte hartzerako eta kolaborazio espazioak, baina egualdin beste zailtasun batzuk genituen. Eta beraz, horregatik ikusi genuen, beharrezkoa izango zela foro sozial bat antolatzea hegoalden ere, bakearen alde. Ideia hau ez zitzaigun guri bururatu. Hau argi utzi nahi dut. Hainbat alderditako elkarrizketetatik atera zen hau, baina hor ezin dut gehiago kontatu, gehiago nahi jakin nahi baduzue ateratzen garenean etorri nire gana. Baina foro sozialaren ideia bera ere hor nahiko batasun handiko ideia zen. Beraz, lehen zailtasuna antolatzean, zein izan zen? Nazioarteko aditu ugari eduki nahi genituen gurekin, inspirazio iturri gisa. Lehen, Beronikek eta esan digute, beste prozesu batzuetatik ikasi daiteke, eta beraz beste esperientzia batzuen berri izan nahi dugu ideiak sortzeko. Ia foroa antolatu baino, 15 egun lehenago, oraindik ez genituen aditu guztiak bilduak, baina laguntza eduki genuen eta lortu genuen. Eta bigarren zaitasuna izan zen, kolaboraziorako giroa sortzea alderdi politikoen artean. Izan ere gauzak zehazten joan ginen
neurrian alderdi politiko batzuek errezeloa agertzen hasi ziren, ekitaldiaren inguruan. Azkenean foro soziala egin genuen 2013an, saio bikoitza izan zen, Iruñan eta Bilbon, uste dut, arrakasta handi bat izan zela, gai izan ginen gainera ordezkaritza oso anitz bat eta zabal bat biltzeko bertan, gizarte zibila han ordezkatu edukitzeko, eta beti klaseak eta eskolak ematen diduanean, edo konferentziak ematen diduanean, fasilitazioaren alorrean, bake prozesuen alorrean, beti eramaten du nirekin foro sozialaren argazki bat. Iruñakoa eta Bilboko saioena. Asko, oso ongi erakusten du, hau da, zer suposatu zuen Euskal Gizarte Zibila han bilduta goteak, eta horrelako implikazioa adierazteak. Beraz, foro soziala antolatu genuen, eta handik gomendio batzuk ateran egin dituen. Horixe zen ideia. Ekarpen bat izan zedin, bakea eraikitzen jarraitzeko. Eta beraz, gure kontradikzio handienari aurre egin behar izan genion. Guk autokritikarako elementua genuen alderdi bati. Hau da, foro soziala ez zuen bakarrik deitu bakebidearekin eta beste erakunde batzuekin, etikarte eta hotxak erakundeekin batera deitu zuen. Eta jakina, prozesu diskretu bat egiteko ordua iritsi zen, batasun bat lortu behar genuen gomendioak adosteko alderdi politikoekin eta beste aktore batzuekin, bake prozesuan parte hartzen ari ziren beste batzuekin. Eta oso lan fina izan behar zuen. Lortu behar genuen gutxi gora bera planteatuko genituen ideiekin ados egon zitezen, ez zuten dokumentu bat sinatu behar. Baina horrek abiapuntu bat izan behar baldin bazuen, alderdi politiko guztiek eroso sentitu behar zuten. Konsulta prozesu hori egin zen guztiekin. Horrek ez du esan nahi guk zuzenean egin genuenik. Hor parte hartzen zuten nazioarteko bitartekariek, baina konsulta prozesua denekin egin zen. Baita Espainiako gobernuarekin ere, eta jakinarazi zitaien zein eduki lantzen ari ginen. Baina gauza bat eskatu ziguten. Diskrezioa eskatu ziguten, gomendioak prestatzeko orduan. Nola bateratu diskrezioa, erabatekoa, erakunde askoren parte hartzearekin. Beraz, ondorioa hau izan zen, behar bada bat zegoen beste bideren bat, baina gu bide zuzenetik joan ginen, esan genuen, utzi dezagun. Gomendioen lan hori egingo dugu, eta kitxo, oso zaila da bateratzea hori foro sozial baten realitaterekin, baina egoera hartan geunden, eta horri aurre egiten saiatu ginen, nola nahi ere. Guk lana maitu izan genuen, 12 gomendio atera ziren. Gomendio horiek printzipio batzuk planteatzen dituzte, armagabetzea, integrazioa, giza eskubideak, adiskidetzea, biktimak, eta atzera begiratu ezkero, nik uste dut, gomendio hauek sortu zutela partekatutako jolas zelai bat edo jolas eremu bat, eta honi esker neurri batean aurreratu izan dugu azken urte hauetan. Aurrerapen horiek 12 gomendiotan inspiratu dira, seguru asko. Beraz, nola nahi ere, niretzat emaitzari garrantzitsuena izan zen, gizarte zibilak sentitu zuen espazio bat bazegoela, bertan parte hartu izateko, eta foroari esker bake prozesuaren protagonista sentitu zela gizarte zibila. Iruditzen zait hori funtsezko balio bat dela gure prozesuaren barruan. Hau da, gu geu protagonista sentitzea. Eta sentitzea lortu dena gure lanari esker lortu dela. Eta ez dela lortu ezkutuko auskalo non dagoen beste leku batean, baizik eta gu geu izan garela irtenbide horiek planteatzeko gai. Eta noski horrek ez du esan nahi, lehen autokritika egin dut eta horren beste bat egingo dut. Foro soziala antolatu eta gomendioak proposatu ondoren, batzorde bat osatu genuen, hori kudeatzeko zer gertatu zen. Prozesua konplikatua dira, ertz asko dituzte, eta une jakin batean, guri iruditu zitzaigun, agenda bat bazegoela, etzena gurekin partekatzen, eta batzorde horrekin parte hartzen, batzorde horretan adibidez Fernando Armendariz zegoen. Eta batzordea hortxe utzi genuen, stand-byan utzi genuen, eta horrek behar bada ondorioak izan ditu. Eta parte hartzen zuten entzat behar bada gogorra izan zen, dei egin genien eta gero stand-byan utzi genituen.
eta bake prozesuak eraikitzeko prozesuak perfektuak izan balira, Hollywoodeko pelikulak izango lirateke, baina ez dira horrelakoak. Pelikula frantses bat zen gehiago, ertzez betea. Tira, duela aste batzuk bilera batean parte hartu nuen, bilera diskretu bat, partekatzeko gure esperientziak, bake prozesuak bultzatzen saiatzen ari diren Hego Amerikako erraldi batean, ez dut esango non, bultzatzen ari diren personakin partekatzeko gure sentipenak. Eta esan ziguten gure eredua benetan erabakigarria izan dela, beraiek aurre egiteko. 10 urte pasatu dira, eta nik uste dut gertatu dena gertatzera zijoala foro sozialarekin edo foro sozialik gabe, baldintzak planteatuta zeuden. Baina seguru nago, foro soziala hor egon izan ez balitz, lehen bi foro sozialak, bake bidearen lana, eta gero 2016 urtean, hainbat pertsonek erabaki zuten berriz foroaren ekimenura berriz martxan jartzea, eta orain arteko izugarrizko lana egin duzue, hori guztia hor egon izan ez balitz, prozesu zailagoa izango litzateke, eta askoz ere konplexuagoa, eta are txarragoa dena, askoz antz gehiago izango zukeen prozesu klasiko batekin edo batena. Hau da, dena leku ezkutukoetan gertatzen da, gizarteak emaitza irentsi besterik ez dauka, eta horrelako prozesu baten antzekoagoa izango litzateke gurea, hau da, gizartea ikusle hutsa bihurtzen da horrelakoetan. Eta foroaren lanari esker, berriz diot, gizartea protagonista izan da. Soluzioak planteatu ditu, ekimenak, proposamen eraikitzaileak, fasilitazio edo erraztaile lanak egin ditu, eta batasunerako elementuak bilatu ditu, eta adostasunerako elementuak gure gizartean. Desiree Nilsson da Suediako ikertzaile bat, eta 80 bake prozesu inguru aztertu zituen, eta ondorio kezkagarri bat atera zuen. 60 porrot egiten du lehen 5 urtetan. Akordioa sinatu den egunetik hasita. 60. Eta oztopo hori gainditzen dutenak dira prozesuak gizartearen parte hartze handi bat izan dutenak, eta nik uste du gure kasuan gizartearen papera oso garrantzitsua izan dela. Aukera izan dugu parte sentitzeko, aukera izan dugu protagonista sentitzeko bakerako bidean, eta amaitzeko esango dizuet benetan seguru nagoela, erabat seguru nago, gure gizartea eta foro sozioala, bere etapa desberdinetan, ekarpen handi bat egin zuten, hau dena gertatu ahal izateko. Eta horrelaxe ikusten dut azken 10 urteotako ibilbidea eta lana. Eta nik uste dut esan daitekela benetan merezi izan duela, beraz, zorionak nire partetik. Naitz, zer dezu horretan partekatzeko? Nik partekatuko dut iparraldeko esperientzia, janon bezala. Nik behar kontekstualizatu nahi nuke Aiete iparraldi ikuspegitik. Aiete aintzin iparraldean hiru berezia dugu. Alde batetik frantses estatutik errepresio fase oso bat garatzen ari delakotz. Eta erakundea bainan ezker abertzalearen kontra ere bai, eta bagira hemen Hego Euskal Herrian ezagutu zuten espirala honetan, nun astero sarekadak daude, gazteak, ezain gazteak, alderdi politiko baten kontrako operazioa, eta errepresio horren gailurra ematen da Horror Marten Batasunako kidearen kontrako euroagindua aplikatzen dutenean, baina aplikatu baino gehiago ontzat jotzen dutenean, orain arte iparraldeko militanteak zituztelarik igortzen. Eta hor bagira, giro batean nuna, nik errango nuke, Ipar Euskal Herri mailan eta klase politikoan, emaiten ari den errepresio maila jasangaitza bilakatzen denentzat, eta bada olako sentimentu komun bat erraiten duena, hemen bide represibotik ez gira joango konpontzera gatazka politikoa, eta hemen bada prozesu demokratiko baten beharra. Paraleloan ere,
Ipar Euskal Herriaren instituzionalizazioaren gaia pilpilean da, eta Ipar Euskal Herri mailako hautetsi guziak, tendentzia guziakoak badira elkarrizketan, Ipar Euskal Herria eraiki nahian eta instituzio bat eskuratu nahian, eta orduan emaiten ari den hildo errepresibo horrek erabat kaltetzen du manera lasaian eraiki nahi den eztabaida hori. Don kontekstu hortan girenean, eta uste dut importante dela azpimarratzea, heltzen da Aiete. Eta Aiete, nik uste dut Hego Euskal Herrian ez bezala Ipar Euskal Herriarentzat aukera leio ikaragarria izango da, ez bakarrik bake prozesu ikuspegitik, lurralde ikuspegitik ere bai. Eta Aieterekin ikusten da hor aukera historiko bat Ipar Euskal Herrian ere manera, nik errango nuke, arduratsuan gai hori eusteko eta gai hortan, eta nik errango nuke konponbidean gure ekarpena egiteko. Zergaitik, lehenik eta behin, nik uste dut lehen aldikotz lurraldetasuna bermatu delakotz, Aieten, lehen aldikotz Ipar Euskal Herriko ordezkaritza politiko eta sindikal bat gomitatua delakotz, bigarrena noski frantses estatua izendatzen delakotz gatazkaren eta orduan konponbidearen aktore bezala, nazioarteko adituen presentziak emaiten dio animaleko zilegitasuna konponbideari, eta gure kasuan gainera partikularski, Pierre Jox ministro hoia delakotz nazioarteko aditu hoien artean, eta Pierre Jox denean, batzuentzat galgaraian izandako barne ministeritzako burua, ministroa, barkatu, simpliki, eta orduan ardura zuzena zuela, eta Ipar Euskal Herriko politikoentzat babes politiko bat hor egoteko eta geroan egoteko. Eta en fet, Aiete gertatzen denean eta hortik 3 egunera eta erakundeak erantzuten diolarik positiboki Aieteko bide horriari Ipar Euskal Herrian ematen da olako bultzada bat nun eta deliberatzen dugun azkenean ez zain egoitea sortuko den negoziazio mainaz, espero genuen, benetan, nahi ginuen, baina bada olako kontzientzia bat Ipar Euskal Herria zelakotz ezagutua munduan estimatzen da eta Espainiaren arteko gatazka dela, eta orduan bada denen arteko olako ardura hartze bat nun eta nik erran nuke manera kolektiboan eta ez baitez bada hitzeginik deliberatzen dugun, hartu bide hori, metodo hori eta metodo hori egi bihurtu ez. Eta segidan, martxan jarriko gira. Eta segidan, en fet, egituratuko dugu bake prozesua. Eta hola hitz egingo du, Ipar Euskal Herrian bake prozesu bat bada eta esplikatuko zendako hori aldarrikatzen dugun. Donc, jendarte zibilak pausua emango du antolatzeko, bake bidea mugimendua sortuz, baginen, azken 2 urte hauetan, diskusioan hainbat eragile eta pertsonalitate batzuekin, eta Aieten egondakoak, Paulek aipatu du, eta gehiago sartuko naiz, horiek ere deliberatzen dute, horien ardurak hartzea, eta manera diskretuan horien papera betetzea. Donc, biltzen dira politikoak, mandata batekin, hauek deliberatzen duten mandata, dela, irudikatzea zer izan beharko lukeen eta erakundea eta frantses estatuak eraman beharko luketen negoziazioa ondorioen ikuspegitik. Eta gu, aparte, antolatzen gira eta badugu sentimendu bat benetan Aietek esaten duen bezala 4. puntuaz, eta gu lotzen gira 4. puntu hori, dena elkarrizketa inklusibo horren antolaketa eta joaitea zehaztera, zertaz mintzo giren, eta zer diren askatu beharreko korapiloak eta abar, eta orduan deliberatzen dugu hemen ahaldundu behar gara. Eta ahalduntzeko, behar gira formatu, behar dugu ulertu, eta behar ditugu barneratu orain arte, bat ere
buruan ez ziren kontzeptu eta bake prozesua etzen aipatzen lehen, uzten ginuen hori main baten esku, eta hor, egingo dugu, nik uste dut, 3 urteko lan ikaragarria, Paulek aipatu du, lehen foroa kriston arrakastarekin egingo dugu, 400 pertsona bilduko ditugu, 400-etatik 200 bederen, 250 dira eragile sozial eta politikoen ordezkariak, eta etortzerakoen gogoan genuen, eta ez duzu sinetxekoen 13 oren egon ginen anfiteatro batean. 13 oren, ez dakit nola ere, inoretzen joan, egon ginen, dena, ulertu nahi eta nola, horrek zerrekarri behar zuen, eta hortik aintzina, joango gira, atalez atal, ulertzera, eta nire ustez, eta guretzat irakaspen handiena izan dena nazioartetik etorri zaizkigun adituen aldetik, idei hori hemen ezin dena da kopiatu, ez dakit nun zer egiten den. Don joan behar zarete zuen bake prozesua eraikitzera. Eta orduan naturalki, Ipar Euskal Herri mailako bake prozesu bat joango gira irudikatzera eta abar. Don marnera paraleloan eraman dira bi gogoetak, baina bermentuan etengabeko joan etorriak baziren gure artean. Eta bazen olako sentimendu bat, Ipar Euskal Herria etzenez ezagutua, frantses estatuak etzuenez bere parte hartza ezagutzen, guk behar ginuela akordio transversal bat justifikatzeko begira hemen bada bide hori bat egingarria, eta bermentuan politiko horiek behar zuten jendarte zibil bat, emaiten ziona, nik errango nuke, babes osoa ariketa hori. Eta honela, heltzen da 2014ko urriaren 24 eta aurkezten da Baionako deklarazioa. Eta Baionako deklarazio hori nik errango nuke klabe izan dela. Gure ibilbidean eta frantses estatuaren arteko negoziazio main batek eraman behar zukeen diskusiotik bilakatu delakotz Ipar Euskal Herriak nahiko lukeen bide horria. Eta orduan egingo dute kriston ariketa, hor nazio hageman lantaldearen lanketa ikaragarria izan da, eta hauen artean Brian Currin egontzelakotz asko laguntzen talde hori, eta joango dira irudikatzera, inspiratuz noski Irlandan egindakoaz, nola eman beharko litaikeen ondorio guziei aterabide ordenatu bat, dagoen legeriaren baitan, salbuespen legeriekin utzirik, ad hoc komisioak, eta eratuko dute kriston, nik uste dut, agenda politiko bat, nun eta txertatzen duten instituzionalizazioaren beharra. Eta hori, niretzat, klabe izango da, momentu hortatik aintzina, juntatuko direlakotz, ondorioen konponbidea lurralde auziari. Eta orduan naturalki, hortik aintzina, bata besteak elikatuko du, eta batek bizi dituen oztopoak bestearentzat dira oztopo, eta orduan joango gira, bi gai horiek aldi oro elkarlanean eramaitera oztopo guziak altxatzera. Bide horrek egin duena da ere, Paulek errandu, garatzen dugu gogo eta guzi hori, foroak, manifak, fezgira gelditzen, rigarria da 10 urte hauetan egin den guzia, eta hor bada sentimentu bat ez dela lortuko. Beharko zitekeen negoziazio main hori osatzen. Espainiak ez du nahi, baina Frantziak ere ez du nahi, eta azkenean Ipar Euskal Herrian bada sentimentu bat, interlokutori hori ez baduzu nahi, gu jarriko gira interlokutore. Eta orduan gu joango gira agenda hori borrokatzera, agenda hori defenditzera, eta nik errango nuke gehiago, agenda hori betetzera. Eta nik errango nuke 3 urteko ibilbide hori klabea izan da ulermenean, konbentzimenduan, eta hortik aintzina azkenean hainbeste garatu genuen negoziazio main hortan egin beharreko ariketa guziak, burua uste guziak, zenta olako akordio bat ez da egun 3 urte, 3 urteko diskusioa, kakotx bakotxa, hitz bakotxa, dena eta azkenean guk egina ginuen gure artekoa, genekien zer nahi ginuen, eta orduan hortik aintzina
nik egango nuke sartu girela atzera ezina bilakatu den bide batean, nun eta pausoz pauso joan giren inposatzera Ipar Euskal Herriko nahia. Inposatzera estatuai, inposatzera hegoaldeari ere bai, ikusi dut periferia zentrora eraman ginuela, hor pozten naizen da gaur denak pozik gira, baina bon, horroitu gaitezen, piskat komplikatua izan zen, ahmagabetze hori, baina egin genuen eta pozik eta jona izen eta etzen Ipar Euskal Herrikoa izan. Euskal Herri osokoa izan zen ahmagabetze hori eta nik uste dut heldu leku ikaragarria gero eraman ditugun pauso guzientzat. Orduan, erran dizuet, ahmagabetze ematen da ez dut kontatuko, biak etorri Donostiara, txotx dator horren kontatzera. Baina nik uste dut, eta erraiten zuen Veronikak ez, logikak beharko zukeen ahmagabetzea izaitea akordio baitan bukaera ez, hori da gero laguntzen dituena etapa guziak. Guk egin ginuena zen, hartu gure bide horria, eutxi ahmagabetzeari, eta ahmagabetze hori arriskua zelakotz prozesua. Batez ere garaitu garaile ikuspegi hori ari zelakotz gaina hartzen, eta bazen olako sentimentu ere kolektibo bat hori amortizatua da. Eta hori entzun dugu gai askorekin eta entzun dugu oino. Eta guk esaten ginoen ez. Hori estimatzen badugu amortizatua dela, nola egingo dugu bestea ez. Eta guretzat ahmagabetzea bilakatzen da ondoko pausoak emaiteko elementu klabea, eta nik egango nuke ardura hartze kolektibo bat, nun eta erakundeak pasatzen zion azkenean bere ardura jendarte zibilari, baina askatzeko, gaineratiko, nik egango nuke, ondorio guziak. Ahmagabetza ematen da, tita, fiziki tentso izan zen, tentsio handikoa, baina permititu zuena sortzen niretzat baldintzak Hego Euskal Herrian bultzada berri baten emaiteko, eta nik uste dut foro soziala iraunkorrak jakin zuela hori hartzen eta bultzada berri bat emaiten bere dinamikari, eta guretzat nunbait egiten interlokutore berriaren sorrera. Eta hola, Ipar Euskal Herriko delegaritza bat osatuko dugu, hautetxi eta hiri elkargoko zuterrame artean hiri elkargoa sortzen da, data hauetan, hiri elkargoko lehendakaria, eta jendarte zibilaren ordezkariak. Eta nik uste dut hortan dela, Ipar Euskal Herrian eman den eskeman indar handiena, Hego Euskal Herrian lortu etzena, biak eskuz esku joatearena eta hortik aintzena beti manera partekatuan joaitearena. Don bagoaz ministeritzara, eta nik uste du bagoazela ministeritzara konbentzituak Baionako deklarazioa dela bidea, baina konbentzituak ere borondatea ez dela. Eta borondatea lortuko dela bakarrik mantentzen badugu presio bat, indar harreman bat, eta kapaz giren etapa batetik bestera gero eta gehiago egoten. Eta eginen dugu, nik uste dut, kriston lanketa bat, nun eta lortzen dugun Ipar Euskal Herriko hautetxien gehiengoa bake prozesuaren alde jartzen, nun eta instituzioak hartuko dituen mozio biziki indartsuak behartzeko Parise aintzinatzen. Eta nik uste dut ez dugula lortu elkarrizketa zinez bake prozesuak beharko lukeen elkarrizketarik, baina bide hortan lortu duguna da bake prozesua eta bere irismena ororen gainetik jartzearena. Eta nik uste dut, eta egon dira hauteskundeak, eta egon dira tentsio momentuak, dela hizkuntzarekin, euskararekin jasotako erasoak, etxe luja, etxe bizitza, baina manera kolektiboan beti lehen itxi da bake prozesu horren aintzinamendua, onartu arte, eta nik uste dut hori dela iparraldean hasteko nik gehien unkin hauena, azkenean zilegitasunak legalitatea baino gehiago balio duela, eskubidea eta eskubideen
eskubideak barkatu bermatzea izan behar dela araua, eta orduan ekartzen du joan den uztailaren 23an 1700 biztanlek, herritarrek, bakegilek desobeditu dutela Parisetik fiskaltza antiterroristak inposatu nahi zuen ikuspegi mendekatzailearen aintzinean. Donc 10 urteren bueltan, nik uste gauza asko egin ditugula, bake prozesua eta lurralde auzia lotuak dira, eta frantses estatuak bake prozesu horren ezagutza ez badu egina, gaur egun presoen askatzea eta baldintzapeko askatasunak gaur epaileak onartzen dituzte bake prozesu horren izenean. Eta bake prozesu terminologia erabiltzen da, eta presoen bergizarteratzea bilakatu da bakearen egonkortzearen elementu bezala. Eta nik uste dut 10 urteren bueltan hori badela lorpen handi bat, garaipen bat ere kolektiboa logikan, hau da, bai, prozesu baten baitan presoak bueltatu behar dira, eta gainera nik errango nukena ere, gainera horren bermean jartzen dute hautetxien implikazioa eta gizarte zibilarena, ez? Donc, ez dakit... Guzti zenbara eskapo gaude, baina lasai. Eskapatu naiz, bora, barkatu. Lasai. Donc, hala, gero badira galderak, eta hala, nik uste dut aiete gabe ez ginatekeela hor izango, eta aiete gabe ere, eta hori hortan bukatuko dut, eta ezan nahi dut ala ere, duela 10 urte inoiz ez nuen pentsatuko, Ego Eskoalegian eta edo Nafarroan, jende bat ezagutuko nukeena nire famili politikoarena ez litaikena. Eta nik uste dut, 10 urte hauetan, 3 gizarte zibil, bai, 3 erritmo, bai, baina nik uste dut, hala ere, bakar baten osatzen ari girela, eta badugula zer zoriondu bakotsak, eta bakotsak apoak irintzi izan behar ditugu, eta pozik gaur, Iruñan zuekin izaitea benetan. Bai, nik uste ondo dagoela bai, zuen lehenengo ekarpen honetan ere ja dagoeneko, prestatuta genuen lehenengo galdera hori erantzuten aizeatelako, ez? Guk esaten genuen hau prozesu bat dara, lehenik eta behin, hori hitzen, leloan, lehenbare edo hitzen buruan bazegoen. Eta gero, gizarte zibilaren rola zekan mai honetan ere bere garrantzia, edo, gure, ez dakit, azpimarratzeko gogo hori hortan zezan, ez? Gizarte zibilaren rolan, eta bai gaina irudikatzen genuela ezberdintatzunak zeudela hegoalde eta iparraldearen artean, da ikusten nahi geha, ez? Agus, nola gehitu nahi duzu horretan? Bai. Bueno, esta es la tercera mesa redonda, y el tercero, no sabéis lo... Bueno, 3. mahai ingurua eta 3. Azelan zaila. El que han hecho... Eta gainera 2 bokadiloen artean. Hacen todos los compañeros del foro. Espeta Fernandok eta Biar Txetxotxeberrik eta foroko beste kide guztiek egingo duten ekarpenarekin tira. Niri dagokit pixkako katzea zer fasetan sortu ginen, ez? 2007-2015 arteko hori. 2005ean ezagutu nuen Paul, gure kafe hori ekartzen itziarren, eta hor geratzen ginen, bidearen erdian, gutxi gora bera, eta nahiz ere ez, genukan hor, bake bidearen ekarpena, lokarriren eskarmentua, eta bake bidea 2015ean antolatu behar zuen, konferentzia hura, eta manifestu bat lortu zuten, eta 20 pertsona ospetsu frantsesekin, eta esatzen nuen, bidea dago hemen, aldizatzagoen ez. Foro sozial iraunkorra 2016an sortu zen, 2 modutara definitzen dudan testuinguru batean blokeoa, ez? Osongi azaldu dute, Anaizek, Paulek, blokeo bat zegoen, eta deno gogoratzen ditugu deklarazioa haiek, ez? Garaiko barne arazoetako ministerioa zenak esaten zuen, ez? Uste zatela dena, supermerkatu baten aparkaleko eta gu jasoko dugu.
tira. Hori esaten zuten. Bigarrena, niri hori kostatu egin zitzaidan ezagutzea. Eta badira mesfidantzak. Eta hirurok egon ginen, eta gero berriro itzuliko naiz, deskonfiantza horietara. Lehenengo foro soziala antolatzea etzen gauza erraza izan. Ez genekien gai guztiei buruzko izan martzen, edo monotematikoa, esango nuke hau dela lehen aldia gauz guztiak. Aipatzen dituen foro sozial bat, ez? Eta nik oso diskretoa da, baina desarme zibila Berghoff Foundationek proposatu zuen, bera proposatuta, ez da? Beronikek proposatuta. Eta guk momentu hartan, gomendio haiekin, Lokarri, Bakebidea, Foro Soziala eta bere gomendioak genituen, eta Romesbide bati ekin genion, eta bilerak egiten hasi ginen, hainbat eragilerekin, iraunkorra oraindik sortu gabe ezagulako. Eta gogoratzen dut, egin genuela Urkullurekin, Uxue Barkosekin, Urkullurekin hitz egiten genuen lehenengo aldia izan zen, gogoratzen dut, baina zer nolako mesfidantza zegoen, begira, lehenengo 15 minututan lehendakariak hitza hartu zuen, zegokion bezala, eta aipatu zuen zenban mesfidantza metatu ziren urte haietan, 2011 eta 2016 bitartean. Ekimen alde bakar guztiek ez zituzen aukerak sortzen, baizik eta mesfidantza handiagoak. Eta handitu egiten zuten mesfidantzaren eremua. Hainbat eragile zeuden, eta berak batira hitz egiten zuen ezker abertzaleaz, eta hitz egiten zuen beste batzuk batzuen ere. Ura zen testuinguru eta esatezunenak, gauzak zailtxo daude. Eta Urkulluren hitzen amaieran, gogoratzen dut, berak amaitu zela, eta esan bueno, lehendakari jauna hasiko gara lanean edo zer. Eta orduan sortu zen lanerako espazio hori. Beste elementu bat zegoen testuinguruan. Aiete eta lehenengo foro sozialak ura jarri zuten igerilekoan, iparraldeko ekarpena ere zegoen, baina ura izoztuta zegoen. Eta ura berotu egin bar genuen. Eta prozesuarekin, eta orduan hasi nintzen prozesuekin eskarmentua hartzen, alderdi guztiek, alderdi politiko guztiek, bi parlamentuetakoek, sindikatuek, lehendakariei Urkulluk eta Uxue Barkos presidenteak, adostasun bat sortu zuten, eta sinplea zen, baina oso indartsua. Etak egin dezala, armagabetzea nahi duen bezala, baina egin dezala. Horrela atera ginen, lehenengo topaketa hartatik. Horrela jarri zen, Foro Sozial iraunkorra, Berghoff Foundation eta Conciliation Resourcesen laguntzarekin. Eta goratzen dut anaizekin ere eztabaidatu genuela, ez? Zer egin behar genuen, elkarte bat edo entitateen espazioetan koruntz jo genuen, ez? Hori da zailena. Ados jartzea 17 erakunde oso zaila da. Baina, gainera, dena adostasunez egin behar dela dio, ez? Hori zailago, hori Kristianek proposatu zuen, ez? Tira, bera da erruduna, ez? Ereketzen jakin izan dugun kultura berri horrena. Tira, testuinguru horretan sortu genuen Foro Sozial iraunkorra, 5. urte hurrenera iritsi ginen, eta batean argazkian aniztasuna zegoen, argazki politikoan PSEA ez zegoen, baina zegoen EAJ Bildu uste duzela garai hartan izena, geroa bai, eta abar zeuden, eta sindikatu guztiak. Eta momentu horretan foroak adierazten du beharradinako adostasuna dagoela, eskatzeko armagabetze hori gizarte zibilaren izenean dena begiratzen ziguten horrela, guzti zarrituta. Nola egin daiteke armagabetze bat estaturik gabe eta poliziarik gabe. Gainerakoa ezagutzen duzu, ez? Gauza oso komplikatua izan bartzena, itxi zen, Guardia Zibila, zaki zer, aprilaren 8 iristen da batean, dena egiten da.
eta Anaiz eta biok egon ginen bi parlamentuetan, agerraldiak egin genituen, presio handiarekin, baina foran bagenuen B plan bat, une hartan, iparralden, bazegoen adostasuna eta prestasuna, baina Rajoik, amore ematen ez bazuen, bagenukan B plan bat, gaur egun erraz kontatu dezaket, baina bizitzea etzen hain erraza izan. Eta hori esan da, Nafarroan espeka aipatu du ere, egon zen une bat, erabakigarria izan zen gobernu aldaketa bat egon zen, Uxue Barko zen presidentea, eta horrek aukera leiho asko zabaldu zituen. Aurretik existitzen ez zirenak, eta horrela antolatu zen lehenengo mahai ingurua 2006ko azaroaren 4an, Nafarroako parlamentuan. Uste dut 8 biktima elkartu zirela, hainbat indarkeriaren biktima zirenak, eta horrek estilo bat markatzen dute, ez dut azpimarratuko da esan dena. Eta mahai inguru hartan, bi gauza ikasi genituen, batetik, zer nolako potentziala duen, indarkeriaren biktima horiek elkartzeak, gure mezua zen guk badugu nola ez duzu egingo zuek, ez? Gogoratu mesfidantza kronifikatu horiek. Eta bigarren mezua zen, iparralden bere bidea egiten ari ziren bazala, Nafarroan ere egin behar zela, bide propioa behar zela, erreil propioa behar zela. Hori izan zen ikaskuntza handietako bat. Hortik aurrera gauzak azkarrago gertatzen hasi ziren, eta gauza bat bakarrik aipatuko dut. Alderdi politikoekin lanerako espazio horretan, armagabetzearen ondoren, hurrengo gunean bertan, hasi ginen hitz egiten alderdi politiko guztiekin, eztabaidarako eta elkarrizketarako gune diskretoak antolatzeko. Prentsa horrak egon ziren, Bilbon, PSE izan ezik alderdi guztiek eta sindikatu guztiek prentsa horreko bat egin zuten, eta pixkanaka ikusten ari ginen nola ari zen mugitzen, mugimendu bat gertatzen lehen zurrunak ziren pareta batzuetan. Eta bi fase daude, bata 2016tik 2018 eta bestea 2018 2022. Lehenengo fasean armagabetze zibila eta eren desegitea, adostasunak, gero hitz egingo dugu horiei buruz, ez? Adostasuna presoen inguruan, biktimen inguruan, Euskal Autonomia Erkidegoko legea askatu zen, Nafarroako oraindik itxita zegoen, baina ari ziren legeak askatzen, etaren biktimentzat, eta estatuaren biktimentzat, eta une horretan ere, fase horretan, 3 gertakari garrantzitsu gertatu ziren. Alde bakartasuna, alde bitasun eztabaida horretan, uste dut Kristian ere bertan egon zela, beste, eztabaida bat sortu zen, EPP-karekin, 2014ko lehen erabaki horiek egungo egorara egokitzeko, ikusten ari ginelako aldatzen ari zela. Eta zergatik erabaki genuen armagabetzari buruz soilik hitz egitea horre domino efektu bat eragingo zuelako. Bagenekien hori zela blokeoa eragiten zuen, eta hori askatu behar zela beste arlo batzuk eraldatu ahal izateko. Eta egontzen eztabaida bat, etaren baitan disoluzioari buruz, horre bere denbora berri izan zuen, eta testu inguru horretan 2018ra iritsi ginen. 2018an gertatu zen etaren desegite horia antolatua izan zen nazioarteko egiaztapenarekin, adostasun politiko benetan zabalarekin, erabakiaren inguruan. Eta ez nabil orain eszenifikazioaz eta egiteko moduaz ari baizik eta erabakiaz. Eta bigarrenik Pedro Sánchez jauna iritsi zen gobernura, eta esan behar nuen modu alde bakarrean, baina uste uztailaren 6an izan zela, Televisión Espainolan, 3 neurri nagusi iragartzeko elkarrizketa egin zuen, lehenengo izan zen presoak gerturatzea. Ez dakit hemen zegoen inork esperozo, baina nik geratu nintzen sofan, hortxe, ezin mugitu, guztiz harrituta. Eta niri eta Gorkari Amaran kafe bat hartzen ari ginela esan ziguten aizu. Hau ez da kasualitatea, alderdiaren barruan batzuk ari gara bultzatzen,
hori hala izan dadin. Eta zeintzuk izan ziren bultzatzen ari zirenak, EAeko, PSOEko, PSEko ordezkariak. Eta asko hitz egin dugu azken egun hauetan mugarri hori buruz, akordioi buruz, etaren desegitari buruz, biktimen mailei buruz, baina esango nuke ekarpen nagusia eta horrekin agian amaitu nahiko nuke. Ekarpen nagusiak 3 dira. Nire ikuspegitik foro sozial iraunkorra zari naiz, 3 ekarpen nagusi egin ditu. Dago batetik elkarrizketaren kultura hori, ez? Eta aipatu duten Nafarroako kidek. 3% teoria hori dago, Peiok esan zian ez, aipatzeko 3, orduan Katalunia etortzen zaiolako jendeari gogora, beraz 5%, esaten diot orain. Zuk ronda bat egiten duzunean alderdiarekin, eta guk armagabetza eta gero ikusi genuen adostasuna 5%koa zela gai hauen inguruan. Hau da, ez dago zer egiteko, ez dago akorderako biderik, hori da jarrera posible bat, eta besta, badaukagu 5%, orduan lortuko dugu seguro 10%. Eta iruditzen zait, teoria hori izan dela oso barneratuta izan duguna, ez da? Elkarrizketaren kultura hori, zenbat eztabaida egon dira, zenbat gune sortu dira eztabaidarako, elkarrizketarako, biktimen artean, alderdi politikoen artean, espetxe politikari buruz, adibidez, abokatuen elkargoan egin dira hainbat eztabaida. Hainbat elkarrizketa eta eztabaida gertatu dira lehen ezinezkotzat jotzen ziren eremuetan. Bigarrena, bada atalez atal egiten den prozesuarena eta badakitaren naizela kentzen biharko mainguaren izenburua, baina horrela bultzatu da, ez? Lantaldeetan antolatuta, gubagenden, armagabetzaren gaian, gero badago biktimarena, memoriana, presoena, eta pixkanaka bultzatu dugu prozesu bat, non errai bakoitza bere ritmoa izan duen, baina bagenekien bata besteari eragiten ziola, eta azkenean egia zitzen dugu, hori pendiente dugu, eta oso gai korapilatxua da. Eta memoriaz eta kontakizunaz gai korapilatxuenetako bat da. Eta jarri da martxan prozesu integral bat. Gai guztiei heldu diegulako, baina indarkeria zikloaren ondorio soilekari gara, kausak ere hor daude, hor beste eztabaida politikoa dago pendiente. Baina hori ez da foroaren misioa. Eta 3. eta garrantzitsuena nire iritziz. Ekosistemak bilatu izan duela ebaztea, ebazpen bat. Eta horrela pixkanaka eragileen artean sortu da konponbiderako borondate bat estatuak ez zuelako urratsak ematen. Urratsak txikiak eman arren, eman egin bat zirela edatu eginda. Orain fase berri batean sartzen ari gara, bat izten, beste bat zabaltzen, agian ez da guzti zabaltzea, ez? Baina agian hauteskunde zikloa amaitzen denean, EAen, udararen ondoren, eta 2024ko udararako, esan dezakegu fase berri bat izango dula, eta nik benetan uste dut baliagarria izango dela orain arte egindako guztia, asko ikasi dugulako, eta iruditzen zait benetan baliagarria izango dela. Funtsezkoa izango dira, bai parlamentuko, bai legebiltzarreko, bai Espainiako gehiengo horiek, ez? Nola antolatzen diren. Eta badaude alderdi batzuk funtsezkoak direnak, baina oro har esango nuke orain ulertu behar dugula unai politiko garrantzitsu batean gaudela. Eta aukera izango dugula aurrera egiteko. Azken batean, iruditzen zait prozesu eta Jonathan Powellen hitzak erabiliko ditut. Prozesu hau izan da ego bakarrarekin egan aritu den prozesu bat, baina egan egin du. Hori da garrantzitsuena, ez? Eta iruditzen zait hemen gauden guztiok, benetan partekatzen dugula horrekin sinetsita gaudela, ez? Mailan mantela jarri dugu. Eragileak elkar zitezen, eta
akordioak eragileek sindikatuak egin dituzte alderdi politikoek haien artean. Eta hor, azpimarratu nahiko nuke prozesua partekatua izan dela, ez? Pena politikaria joan direla, jada, baina partekatua izan da, partekatua izan da, erekitzeko modua partekatzearena izan da. Eta nik pertsonalki eskerrak eman nahiko nituzke horregatik. Paulek azaldu du, diskrezioaren arazoa, ez? Gune ireki batean zaudenean, entitatea zaudenean. Hori Kristianek ebatzi zuen, bere dokumentu famatuarekin, ez? Dokumentu sortzailearekin, ez? Bi espazioak konjugatu behar zirela baitzioen. Diskrezio espazioak eta partekatu ezin zitezken espazioak uzartu behar izan ditugu besteekin, ez? Eta zentzu horretan eskerrak eman nahi ditut konfiantzagatik egitan utzi digutelako, ez? Eta bistakoa da beharrezkoa dela diskrezio horrelako prozesu batean, diskrezioa apurtzen baduzu leialtasunaren oinarrizko printzipioa apurtzen duzu. Berez oinarri oso garrantzitsua da, eta hor iruditzen zait guztiok ikasi dugula, asko, eraikitzen, eta amaitzeko. Eztabaida hau, joan den egunen eduki genuen, badaukagu artxibo bat, eta Lazkaora eramango dugu, datorren astean, ere egin dugu entrega bat, ez? Eta zer erabaki dugu? Oraindik ezin dugula eman horrela osorik, ez? Eremu publiko batean. Oraindik ere eragile batzuk elkarrekin lan egiten jarraitu beharko dutelako, adostasunak egin beharko dituztelako, eta oraindik gai batzuk ebatzi gabe daudelako. Eta ikusi beharko dugu, nola egituratzen den prozesua datozen faseetan. Ezakit denbora bete udan, baina hortxe ez da? Bueno, hirurak elkartuta horrelakoak gertatzen dira. A ber, nik uste argi dagoela asko dakagula oraindik hitz egiteko, eta hori onartu behar diogula ere gure buruari. Argi dakago ere behar bada betikoak izango gehala, baina oraindikan badago hitz egiteko gauzak. Orduan, horren inguruan 10 minutu besteik ez dira gehatzen, sinistora ez. Orduan, bai eskatuko dizuet nolabaiteko improvisazio puntu bat, ez? Eta batez ere lehenengo galdera igual gizarte zibilaren rolak, landu inditugu, baina beste bi aukera eman nahi genitun, eta orduan, igual emango dugu beste hitz ronda bat, ez? Baina pentsatzeko gatzen zaizkigun bi idei horietan, ez? Bat azan, joste lanarena, ez? No? La labor de coser, ez? Eta horretan izan daitezke bi ikuspuntu. Una puede ser coser un descosido, algo que está roto, o una labor de coser mucho más creativa, como un patchwork. Entonces, es... Beraz, galdera hori da, nola josi dituzue akordio horiek, adostasun horiek, tipen bat, duen lan horren, ez dakit, sormen lan hori sustatzeko. Eta gero ere, nola ez, azken maila izan da, naizta bilar ere elkartuko gean, zerrakago indikan pendientes. Behintzat, bat bi hiru idei indikan egiteke dagoena ere lantzeko, eta behar bat hasiko gara berriro ere orden berdinan. Paul, nahi bat zuzuk hitza hartu? Koser, joimiak lokarri. Jostea behitu, lokarrin ere, termino horiek erabiltzen ditugu, ez? Baina kontua ez da jostea edo birjostea, ez? Ezakit. Batetik, foro sozialak gomendioak egin zirenean, eta intzaile izan zen prozesu hori egin zenean, prozesua bazen elkarrekin sortzeko prozesu bat. Zuk entzuten dituzu nazioarteko kideen iritziak, eta gogoratzen dut egin genuen lehenengo gauza izan zela akta ordenatu bat, Ez genuen jasototxo bat, horrena ez ordenatua egin genuen. Eta eman genien, gurekin lanean ari ziren alderetako bati, eta esan zuen, baina zer da kaka horrela esan ziguten, ez zer da hau, ez dago inorako gomendio horik. Bai, baina eske, gu nahi duguna da, lehenik eta behin, ongi ulertzea, zer esan den, zeintzu iren ideiak, zuk ere irakurri, eta hortik eraikiko ditugu, gomendioak, ez da? Nik ematen baizuten eginda, ez? Eta esate dizut hau dira gomendioak,
Ezakit, uste dut ulertzen dela kontzeptua, ez? Prozesua bada, zu zaudela hor, entzuteko, jasotzeko, bakoitzaren posizionamendua, eta guztiontzat, egingarriak edo bideragarriak izan daitezken proposamen batzuk jasotzeko, ez? Baina gurea ez da horrela, ez? Plan, eginda ematea, ez? Niri gehiago gustatzen zait, facilitazio edoko sorkuntza lana egiten dugula esatea. Orain oso modan dago berrikuntza soziala, ez? Iruditzen zait foroak eta iparraldeko beste ekimen batzuk egin dutela izan dela hori, ez? Gizarte berrikuntza, bazeuden erronka batzuk erantzunik gabeak eta hori egin du foroak. Eta etorkizunera begiratira, ni ere iaia historia horrekoa naiz, ez? Eta pixka bat urrundu egin naiz gaitik beharrezkoa delako, ez? Urruntzea. Bi printzipio aukeratuko nituzke. Autolimitazioa, hau da, edo zer gertatzen dela ere hau ez da perfektua izango, arrazoi simple batengatik. Nire itxaropenak, agusenak, anaizenak desberdina direlako, beraz ez dago prozesu edo emaitza guztiz gogoetetzailerik. Beti egongo dira elementu batzuk ez direnak gertatuko. Eta horrek bat dira gogoetetasun esa puntu bat utziko digu, ez? Gizabanako gisa, kolektibo gisa, talde gisa. Baina goazen aurrera egiten jarraitzera, eta behintzat gauza pixka bat txukunago utzi ditugu, ez? Hurrengo belaunaldientzat. Ez dago dena eginda, baina bide bat badago. Eta azkeneko kanpaina elkarrik egin zuena, aipatu nahiko nuke, Tapiez eta Saramagorekin egin zuen, batzuek gogoratuko duzue, eta bazen itxaropen amai gabe horrena, ez? Saramagok esaten duna, goazen mantentzera itxaropen amai gabe hori, ez? Egon gara, egoera asko zere okerragoetan. Eta irtenbideak aurkitu dira. Berandu eta gaizki? Bai, baina orain baldintzak asko ere hobeak dira, baina nik badut itxaropen amaigabe hori. Eta iruditzen zait, aurkituko direla, irtenbideak. Ez dira izango guztiz gogo betetzailea, baina aurkituko dira. Anaiz? Galdera, bazbak banduan erantzungo dute. Nik uste dut Ipar Euskal Herrian lortu ditugun adostasun horiek, lortu ditugu lehenik eta behin main inguruan edo elkartuak ginenen pertsona bakotsaren ibilbidea eta tempusak errespetatu ditugulakotz. Eta badakit tentazioa handia bazela, epe motzeko kapitalizazio hortan sartzeko, aiet eta gero denek espero ginuen negoziazioa, ez da emaiten, eta behar dira txantxoak, eta denek behar ditugu txantxoak. Nik hori badut irakaspen bat. Naizta presa egon, batzutan jakin behar dela, denbora batzu errespetatzen, eta bestearen ere denborak errespetatzen. Hau baitan eretzat, hasteko gure kasuan, klabea izan baita konfientzak sortzeko, zenta giroak ez ziren berdinak, bez uste konfientzak osoak zirenik Ipar Euskal Herrian. Batzuek, nik hasteko rekonozitzen diet, ze ahiskatze politikoa hartu zuten, zenta Ipar Euskal Herrian ez da Ego Euskal Herrian bezala, ez dira alderdiak bozkatzen, pertsonak bozkatzen dira, eta joantxoak, eta orduan, nik errekonitzen du garaian ziren politikoak ahiskatu dutela hoien mandata. Hori irakaspen bat, eta gero nik uste dut klabea dela partekatzea. Partekatze hortan eta konfientza sortzen da ere, zuk zer partekatzen duzunarekin ere bai. Eta nik uste dut hori Ipar Euskal Herrian, partekatze biziki handia beti izan dela, konfientzazkoa, eta hori pagatu duela eta ekartzen duela egiten duguna, eta pentsatzen dut Ego Euskal Herrian nola begiratzen gaitu zuela, hori nola posible da, holako ekimenak eta egitea eta hautetxeak egotea. Perspektibari begira, nik uste dut
fase baten bukaeran iristen ari garela, bai iparraldean, bai hegoaldean, eta fase berri baten irekitzera joan behar dugu, eta fase berri guziak bezala iritsi dela berriz, hasteko nik hola pentsatzen dut Ipar Euskal Herrian, partekatze eta erradiografi eta nunbait egoera baten, azterketa, konpartitu baten egiteko beharra. Nik hori ikusten dut eta berriz ere pauso berriak sortzeko, elkarrekin joan identifikatzera zein diren, orain gelditzen direnak, nik argi dut salbuespen legeriekin bukatu behar dugula, salbuespen neurri guziekin bukatu behar dugula, ez bakarrik Euskal Preso, ieslari eta deportatuen itzulerateko, hau baita lan jerra edozoin beste momentutan etor daiteken oztopo baten gatik. Nik uste dut hor badugula erronka amankomun bat. Beste erronka amankomuna noski biktimen hauzia eta nik uste dut hori osoki ez dugu oraindik gainditu, beti oposizioan jartzearena, etxeratze prozesua eta biktimen eskubideen errekonozimendua eta hortik iritsi beharko diren mekanismo guziak. Eta uste dut hortan ardura handia dugula eta uste dut bake prozesu hortan foro sozialean eta egon garen guziak hori argi dugula. Hemen gaiak ezin dira oposizioan jarri. Edo lortzen dugu ulertzen elkar alimentatzen direla, edo bestela hor ataskatuko gira, eta hor nik bai ikusten dut lan jerra eta batez ere, betikoa, eta batez ere Hego Euskal Herrian, politikoki horren inguruan egiten alduten batzuek manipulazioa. Eta hala, eta gero nik pentsatzen dut, gogoran dut nazioarteko harreman lantaldea desegin zenean, pixka bat sortu zitzaigun vertigoa, nik garai hartan pentsatu nuan, isten den aldi bako txeran nahi du etapa bat gainditu dugula, foro soziala istera doa bere etapa, baina nik uste dut gauza on bat datorrela. Nik uste dut aldi oro olako deliberoak hartu direlarik, ez direla sekulan hartu pentsatu gabe, eta benetan behar delakotz beste zerbait sortu, eta nik uste dut etapa berri bakotz, berri gokitzapen bat behar du, eta fase asmatzaile bat. Eta uste dut tokatzen zaigula berriz ere fase asmatzaile bat irekitzearena. Esker. Agus. Las dos cosas. A ver, la primera, ¿cómo se... Nola sortzen dira batasunak, hasteko, edo adostasunak? Nola eraikitzen dira? Niri konfiantza iruditzen zait garrantzitsua. Fasilitazio lanak egiten ditu gainbat espaziotan. Eta Fernando Armendarizek spoilerra egin dit lehen. Lehen foroaren hasieran begiekin entzuten gintizten, eta ez belarriekin. Hasieratik etiketa bat jarri digute eta ezin izan dugu gainditu, oraintxe dugu interlokuzio ona eragileekin, baina lehen kontua da konfiantzak eraikitzea. Eta gero, bigarrena da 5% ideia hori, ez dut errepikatuko. Hau da, aurrera egin ahal egiteko estrategia, eskaileraren estrategia deitzen diot horri. Eta presoen kasuan hau oso garbi egon da. Lehen espazioei esker, akordio bat sortzen da gaixorik dauden presoen inguruan. Eta hor, parlamentuetan hitz egin genuen, sindikatuek deklarazio partekatuak egin zituzten, eta barra. Eta gero, barneko lanari esker, urruntzeari edo dispersioaren aurkako neurriei buruzko adostasun bat lortu genuen. Erakundeek eta sindikatuek eta eragileak bultzada eman zuten. Baina orain ari gara politika arrunten aplikazioan. Hor gaude orain. Hau da, horrek esan nahi du, salbuespenezko gartzela politikak desagerraraztea. Eta preso politikoetan alorrean deskantzilo batean gaude. Hau da, fase berrian elementu berria beharko ditugu. Eta hori ikusiko dugu poliki. Nik uste dut ezinbestekoa dena den logika bat ulertzea. Mundu guztiak parte dela sentitu behar du, aktore dela eta multiaktore dela sentitu behar du. Paulek hori azaldu digu lehen. Eta zer gelditzen zaigu egiteko? Niri
beldurra ematen dit hau esateak. Joan den egunean, Bartzelonan nengoela, hau esaten genuenean, gauzak zeudela egiteko esaten ziguten, baina orduan zergatik desegiten duzu foro soziala? Noski, eta hala da, foroan ere esan dugu, badaude jarraitzeko arrazoiak eta badaude arrazoiak bukatzeko, eta gaur egungo fasean, 12 gomendioak kontuan hartuta eta 2016ko mandatua kontuan hartuta, uste dugu gure fasea amaitu dela. 2018an eta desegin zenean eta Sánchez gobernuan sartu zenean agenda partekatu bat sartu zen. Labur esateko, biktimak, presoak eta memoria. Eta fase berriak definitu beharko dira, baina elementu batzuk garrantzia dute. Biktimen alorrean, hasteko, bideratu behar da ongietorrien kontua. Eta nik uste nuen horrek presoena gainean zuela eragina, baina horrek eragin handia du biktimen alorrean. Beraz, orain arte, biktimei buruz hitz egiten genuenean, biktima guztiei buruz hitz egiten genuen, estatuko biktimei buruz ere bai. Eta joera zen, bazuk gehiago esatea. Bai, esaten ziguten, bai, ongietorriak egoten dira, noski. Eta biktimentzako elementu horrek mina sortzen zuen. Eta orain hori argitu egin da. Orain, erdigunean ari dira jartzen, diagnostiko konpartitu bat. Gobernu Eusko Jaurlaritzarekin eta Nafarroako gobernuakin. Eta oraintxe aipatu dugu, orain bertan, ikusi behar dugu nola konpondu estatuko biktimek jasotzen duten arreta asimetrikoaren afera. Ibaken txostena hor dago, sindikatu guztiek ere adierazpenak egin dituzte, eta asko dago egiteko. Nik uste dut, armi-armasare asko daudela alor horretan. Lehena, ikusgarritasun gehiago eman behar zaie biktimen erreparazioari. Badaude komisioak beste leku batzutan, eta aitortza hori, ikusgarritasuna eman behar zaie. Erakundeen aldetik ere bai. Eta bigarrenik, oso garrantzitsua iruditzen zait. Reseteo kolektibo bat egin behar dugu. Kalera ateratzen bagara eta biktimen inguruan galdetzen badiogu, etako biktimak pentsatuko du direla. Eta ez dago gogoratuko, estatuak ere badituela bere biktimak. Hori zabaldu egin da. Ez gara gogoratzen. Lehen etako biktimak aislatuta sentitzen ziren sozialki. Eta orain, estatuko biktimak sentitzen dira 3. kategoriako biktima bezala. Pendulu horrek erdira joan beharko du. Horretarako ekintza instituzionalak beharko dira. Egin behar dira, baina are argigarriagoak izan behar dira. Eta beste armi-armasare batzuk ere badaude. Eta hor, gizarte ekimena behar da alor horretan. Presoi dagokienez, ieslari eta deportatuei buruz dagokienez, ez dut errepikatuko Anaizek esan duena. Baina bai, badago lobby bat, Espainiako estatuan estrukturatua dagoena, eta hor sartzen dira Guardia Zibila, nagusiki, eta argi izan dezagun, epaile eta fiskal batzuk Audientzia Nazionalekoak, terrorismoaren biktimen elkarte bat, eta komunikabide talde jakin bat eskuin muturrekoa. Eta horiek ari dira etengabe oztopoa jartzen presoen kontuan, biktimen aitortzaren kontuan, gaur egun ikusten baldin badugu zein biktima ahaldundu diren eta etari buruz ari diren hitz egiten, beren ahotsak erabiliz, sare sozialak nola tratatzen dituzten esanez, haiek ari dira orain lobby bat izaten. Maria Jauregi, Gorka Landaburu, Maixabel Lasa, Iñaki García Arzabalaga, Nafarroari buruzari ganenez, beraz, hor ari dira bere ahotsa eukinaian, ahots desberdin bat edukinaian, erakunde nagusi horren ondoan, ezta? Beraz, lurralde horretan ari gara kristalezko sapaia apurtzen, baina diagnostiko partekatu hori sakondu egin behar dugu, sinetsi egin behar dugu eta gehiago lan egin behar dugu. Kontakizunaren alorrean, esango nuke, aurrera egiten ari gara. Atzo, Eusko Jaurlaritzarekin hitz egin genuen eta ados gaude diagnostiko honetan. Pentsatzen dute, hainbat elementu bilatzen ari direla eta elementu horriei esker irten bide bat lortuko dugula. Ez da unerik onena, ziklo elektorala txarra da, hauteskundeak datoz eta hor bultzada bat emango zaie, eztabaida hori zilegizkoa da, baina baditu bere arriskuak. Eta nik uste dut alor horretan, ni beti adibideo jartzen dut. Foroaren ekarpenez aparte, badaude beste ekarpen batzuk oso garrantzitsua direnak. Adibidez, begiradaken txostena. Josu Elespe, Maria Jauregi, eta beste historialari oso garrantzitsu batzuk. Adibidez, Asun Lasa berak ere lagundu du hor. Gauza erras bat esaten dute, baina inork ez zuen formulatu orain arte, eta da, ez gara jarriko ados, zergatik gertatu zen esaterakoan. Eta izan behar dugu gai guztion artean etorkizun partekatu bat eraikitzeko. Oso idea simplea da, baina inork ez du orain arte formulatu. Orain arte kateatu egin gara zergatik gertatu zen, eta bar. Nik uste dut, hurrengo faseko enkizun
nagusi bat izango dela egira iristea. Estatuko biktimek eta etaren biktimen aldetik ere horretan hasiak dira. Ez dago justizia transizionalik, ez dago, eta beraz, hor egirako eta justiziarako sarrera edo irismenak baditu arazoak. Horra iristeko arazoak daude, hori garbi dago. Orain ikusten ari gara, agintaritza intelektualerako kasuak berriro ireki nahi direla, 50 lagun daude epaiketa horietan, eta izugarrizko eszenatoki konplikatua sortuko da. Hor abia puntu bat dugu. Biktimek eskubidea dute justizia eta reparaziorako. Eta mekanismoak aurkitu behar dira justizia hori bilatzeko. Hor foroak ez du ez daukat dinamika zigortzaile bat, baina bideak aurkitu beharko ditugu. Eta amaitzeko, Paulen esaldi bat gogoraziko dut. Bukaerako emaitza ez da inoiz izango eguneko egunean asebetegarria alderdi guztientzako. Gauza batzuei uko egin beharko diegu. Eta topaguneak aurkitu beharko ditugu. Alde batera utzi behar izan ditugun gauzak egon arren, emaitza pozgarria izan dadin, nahikoa izan dadin denotzat. Eta ez diezaiegun gure bilobei utzi guri iritsi zaigun arazo hau. Nire etxean etzen gerra zibilari buruz hitz egin, gure familia matxakatu egon zen gerra zibilan, aitaren eta amaren aldetik, eta bilobak ari gara orain gai honi bueltak ematen. Ez dezagun gauza bera egin, urrengo belaunaldiarekin. Geuri dagokigu hau konpontzea, gai hauei buelta ematea. Eta ez da gutxi, baina hala da. Jo ahí termino. Bueno, argi dago etapa bat nolabait ixten nahi gehala, baina horrek ez duela esan nahi lana bertan amaitzen dela. Argi dago elkarrekin jarraitu beharko dugula lan egiten, jende gehiago ere gehitzen, eta, aurrera goaz. Mila esker goi. Zuei.